Hau hemengo, ja. Berdin dago. Bueno, arratsaldeon, berriro Margina, hemengo une frontoi pilotalego edar honetatik. Gaur, hemen, 2008ko o 2026ko Grandi txapelketako mutilen 3 partidu edar izango duguz. Gaur goizien neskenak izan duguz. 3 partiduek Bizkaia eta Gipuzkoan kontra izan da, eta 3etan Bizkaia izan da txapeldun. Oin arratzaldean mutilen partidok izango duguz. Eta ia goizien lako espetakulo edarra daukagun. Goizien partiduek oso ondo zen oso politxek izan di, lehenengo partiduen apur bat Bizkaitxarrak errez gailendu di, baina beste partidu bize oso politxek izan di, estuek, eta asko disfruta dugu. Goizien zati bat bakarrik, gero beste bat Mikel Iruta, Mikel Arriagaz komentetan partiduek, gustora gonaz, eta arratzaldien nire ohiko abizpidie, hemen, sarritzen nigaz partiduek komentetan egon dara. Ibai Erkiaga, arratzaldeon. Arratzaldeon, arratzalde pasa, Bai, gaur arratzaldien, partidu edarra daukauz, oine lehenengo partidua, Bizkaian partetik Maguregi Oinatz, eta Gipuzkoan partetik Alain eta Garita. Zelan ikusten duzu partidu eba? Bueno, nik sobre papel, gorritza ikustot ez pareja oso potentia, nik ustot eurek izango izela favorituak partidu honetan, baina bueno, beti izaten no modunez partidu jokatu mediraz, ez dakizu zelako egun aldozun ekarri, aurkaritza zelako eguna akartzen da ben, da bueno, partidu eta jokatu mediz, baina egizia da pareja gorritza oso potentia da, lehenko partidu. Bai, egizia esan, Betxo, azkeneko partidu, oinatzen partidu eguazten, azte azkenien ikusi nahan, da izan eki egun hona. Horraitzik ezatut, azken nima... Margina Xemengo eskolako YouTube kanalien daukezu ikusgai, partidu hori be. Eta ezeban dauki egunik onena, baina oinatzeke egune apurtxu bat onama dauke. Normali regularra da, Bai. Regularri biltzen da, arranki itzalauko, gero intxarra bai asko, eta bueno, pelote asko sartzen dago. Da, izaleke, bai, egun bat txarra eukitzi, baina, bueno, ezatuzu, oinatze normalmente regularra da. Eta gero aurreko partien, ez esan dago. Juvenil mailan aurrelari onena izango da. Onenetariko. Bai, txosan honuke. Onenan titulu ipintxue, beti ez da erretza izaten, baina bai, hortxe. Bai. Onena espe... Bai, txosan honuke, eta gero horixe... A ber, atzian ez dut ikusten nolan, bentaja, diferentzia dit honi, baina aurrin esango nuke bai, ez Bai, Garita bera oso mutil indartzu da, ez da? Bai, peloti sartu itxen da, bueno, ikustot aldia asko aurrin hongo dala, baina, bueno, ikusiko, a ber. Bai, nik ez zaitu, alain ez dut ikusi... Alainek aurrekuna, berritxu jogatuan markelen kontra, eta ez ban euki egun hona, enoan ikusi, ikusi nebana baino gehiago jokatzen da, baina, ez ban egun oso hona euki. Nun esan oso, berritxun izan zen, txapelketako hori, San Gregorio txapelketi. Ja. Da, ez ban, esan oso finibili, hori mutilo asko oso beto jokatzen ikusio. Bueno, hemen datoz, ja... Entzuten ez da? Amigos, pelotarisek, Bueno. Eta bueno, ja, lehenengo partidua. Arrastion hori, zezazatako binakako misionesko enrekabla finala jokatu dugu zurratxatunetan, eta lehenengo partidako protagonistak prest duguz. Gazte mailan, Garriko Gorriz, Bizkaia ordezkatuz, Maguregi eta Oinatz. Bizkaia ordezkatuz, Maguregi eta Oinatz. Eta Gipuzkoako, Garriko Gorriz, Alain eta Izei.
Eta... Epailearen Aitzor. Adakle, zei. Edartu, bueno, oine txapie botako dabe airera, ia zeinetuko dakon. Epa, Etxura horre baten jauzi gorri. dara ez da moten dugu? Etxura baten bai. Ikusiko bai, ja. Zapaldu, zapaldu. Ezin dara deino epailik, eh? Sakia Urbi. Aur ba, burdin ba, aur ba. Aur ba. Zelan nik kontuk, Bueno. Ezin dara zapaldu dino, eh? Bai, Zapi. zapaldu bazan gorri izango zen, Bai, da betxo, Bai. urdin urten dago. Ze pelota tipoetako Bueno. da, bai. zelan, barkatu? Ze pelota tipoetako da, Beste, nik pentsatu bizari bizizia komeniakela. Ba. Nik uste dut horrez tale hongo batek bizizia eta bestik motela sobre la martxa. Bai, ez da. Ez dut ikusten bate preferidan, Jokin berak eskuni dauke itzela. bai, Bizizaz, Bai, jokin bai. bizizaz komeni. bai. Bai, Bai, garrotioko eta bai. bezala palanki bueno. Bai, magureik... Palanki da, ni pentsatzen dut, veloziade kontune alda bela minen, batez txaparro pizkate, diskolokateko bada, peloti bizitzen anin, honek palanki itzalauko da, minan dira aldauen. Txaparro zaila. Tenemos sakia, Hore bai, hone daukena da, patro bardineko dione txaparro eta ratanate, bai, Ba. Bai. Lehengo tantu egorri. antu gorri, da, bueno, hone beste pelota tartuko dabe. Kontixu ba, bizia pelota tokeren bate edo. Bai, ikustu zen anotxe betxo piztia. Epa. Eta zela manejatu zuen kamari, sarien albundune. Hori armatu ez dinunik atozu, Hori armatozti, atzo atzalde guzti pasionan hori xeitzen. Betxo, aurreko soportia ikustu zu. Aurreko nume batea Bai. pelotiaz da. Bate mapa hori horma bizeta, ero, jote ma hori posti airin erumitzu. Ez, baina lotute da, sokiaz da. Bai, lotute bai. Ez oldu inda sokia? Me cago en su... Lotute bai, baina, hori bate mate joskero, Hori da doia. Pero bueno, tranquilo. Epa, txinzeiot. Atzeko, Isei pedartu mototzu, arrabesaz, gorri mototzu. Baina, ez... Hemen dana peindarrin, Bai. Dana peindarra ze... Mutu izen du bat. Ja, beste bat. Mucho. Atzeko zulotik. Botera. Darto. Salatzeratu den pelotia. Atzeko zulu, no? Bai. Aideko peloti. Mucho oinatz. Mucho. Martxa hontan peloti lazer bizitxiko dago, Zula otatu bai. gorra dozen jokatzen. Bizitxo edo kantzai. Be bai. Ze, Trake, hola otatu besti izango danak eta. Dauken danaz da zen dute. Ba. Partidea zero, no, beti. Ja, akabo, ba. Ja, atzetik azta. Eta... Eta goiko saria. Goiko saria jodau. Goiko saria. Tantu, Bueno, gorri. atzera botan nahi ja, ba. Bitxe bapes. Bai, bita utz. Bai. Horre ikusten du sare onduan Santi. Bai. Aholkuk ematen, bere ekipuari.
Buena. Osta, baina buena. Egarra. Eta txula. Egarra txulia. Bainatzek, Ezen hobeto botatako txuli izen da. txula eta gane, eskerreko hormat izun da, Izintzako medio imposible. Jokin sakera barrio. Hori baino pelota sobiorik ez dago. Zorion. Hori baino pelota sobiorik ez dola. Bai. Hori beti esatu ziren azten. A la pared atrás y arrimau. Bai. Hane txuli. Beti hori bezala pelota zua. Bai. Txuli lako dejadeik ez daula Bai. esaten da. Horre pelotik urten ingo leuke, baina eskerreko horma horma. Ia, aldatza doiz pelotia. Pelota gardina. Bai. Aparro saketa. Deja dira barruan eta txapapera. Txapapera. Bueno, Hemen ikusiko gunez. horre Esku bebote eskure midira. baina, bueno. Ja, neurri xartzen behar Bai. biako. Bai. Bueno, bota inbidiz, Bai. Suerte txarra. Ja, baina... Hemen txaparro sakera. Vale. Hene, aurra. Eta jokinek ezin sartu. Oso bizi Sí. etorreko pelotia. Oso behian jo dago, txaparrok. Eskerreko hormi atrapotzo. Momentuaren bentzoti bala prapos bota, baina, ez dut uste, Garra, gora. Eta esker horman gora. Tantu urdin. Eta, bueno, ikusek hobetan. atzetik hasi di, baina Bai, ja, baina- aurri hartu dabe. Bai. Ja, txaparro sakera. Inatzek atzeko zulotik. Mucho. Pelota gatsa sartu. Bai. Inatzek. Da ipini. Oh! Ederra. Tantu edarra. Antxe erretik atenien ikusiko zuen egon. Bai, oso pelota txarra sartu dago, eskerreko hormen da. Bai. Bile junda eta... Eta- Jokinak zabala zaindu iban. Eta ez da horreza, barruti barrura, tantu sartzia. Beti erraza hau izan apurtxua kantxatik kanpora zau zenian, hueko goizauko zuen, hortik barrutik barrura, ez da erraza. Eskatu inotzo boi, bora, Eta gora. eta bora. Agarra. Bi. Hene, Jokinak kanpotik kanpora eta... hostia, ez da erraza, Ez? Kontrakantxatik Ez da- urdinetik errebotea dau, da Ez da fortzizio itena- eta barrio kanpura. Bai. Hortzi hori ez da erraza, Nahitxo botateko esan izango, baina... Ez dut, engantxa behin dut. Pasa. Pasa. Hemen Beste tanto batein ezkero... pasake kontaten dira ze zorion? Ez, Ez da? ez. Hemen gipuzuk beste tanto batein ezkero, bizkaizek egulatzen eskatuko, ezta? Joginen barru, Hori, bengatxa. indartzu, eta izei gedarko. Pelotazo ona hori be. Pelotazo ona. Bai, baina ez talduko. Pelotazo ona, oinatzek. Txapapera jonda peloti, Bai. Eta Alainek, jokineri bigarren engantxa di errebotin, Baina,
Gauza raro. Gauza raro. Baitxu, esate otzo, barrura erreboteateko, gora, esate otzo, Santik. Sale. Ondo. Rebote indartzue, Oh. Chaparro seguro. Librau, ez da, egine barrun indartzu. Garita ikustu tranquiliz, Baitxu, zela pelotasu motzen? Edarra. Edarra pelotasua izeik. Ikusten dut peloti bizitzu dela, zorion. Bai. Esaten jarduten, ez da? Izei oso tranquilo ikustot. Bai. Mutil tranquila. Kanpoti bintzat emoten mutil tranquila da. Kontuz errotin, kontuz. Peloti jauzin da. Frontizin hartu eskapadi eta hori ez da bikusi. Magure izakera. Zeitxe zazpi, Bai. Partidu ez du doi, Ondo hasi da, bai? Bai. Baina arte, ez du ikusi golan, akatze... Aipatzeko modu akatzik ez du ikusi. Ez. Mutriko barra perondo da bisa, bueno, oie. Bai. Ja, aurreti doiez? Hostia, ahí va. Horre buena, Joan. Bueno, zazpinako. Hortxe ez. Chaparro, bai. Heldu, errez. Azpi-azpixen jota, eta ez da pasau. Aire. Aiba, da berari. Bueno, peloti bera jodau. Zesti pini da baina. Ja, minik... Minik ez da bartu. Hori, pelota eso da hartu da. Bai. Ze hori peloti pixko retorten da, bueltan. Zesti pini da baina. Ba hori xe preokupazio, erreboti hor dolata. Bai. Normala, apurtxu bat egikari ukitxe. Amen. Peloti harin etorria. Ese. Oseko partidu ikuste dokera ikauk jozu, bai? Mendizan, oiba! Hori behin ez pasen, Bai, hori normalmente pasaten da, zestan ez duzunik gehatzen pelotia. Harinegi botate arrantza. Bai, pelotik bira kabarrun o boteka edo, bai. Hoxe, esaten no, zena, dukiozu aukeraik... Mendizan ibili naiz, da, osteratxu indot, bai. Egun da, nire guraldizaz, apoltza bendot. Neu bona etorri orduko diot, nota maikaz, boltatxu. No, zakezuni aldin goitzetik ibiliza orduan. Bueno. Zortik jarritxako, ja martxan. Ahí está, opa. Kontuz, mucho. Hoxe bera, Sartu nesan dut zoinatzek. Eta ez du paseuko. Mucho. Goitxi bera hori, bai? Da, ez dut... Sartu ezautzo izeik, ikusi daue. Buruz gehin pasako dala eta bai, sartzeko peloti zen, Ezauten modun peloti bizitxuin da. Bai, da bizkaitxarrak ematen ontsa. Eta laura eta os bizitxaz, Ontsa ez, pabila dila. Ixaleik gero igual momentu baten izeik eta aldatzi peloti, ez dakit, baina momentuz laurak bizitxaz. Eta ezauten modun, gorrizak aukera gehiago minetxeko urdina paino. Magure izakera. Beratitxe sortu bizkai aurretik. Zake hona. Atzeko zulotik. Honepe, atzetik atzera. Ondo. Ai. Peloti gurte. Eskapetxin da frontizin da.
Dana dala ni pentsa baino gehiago urten dago, Bai, bai? Pentsa bote... baina hor kontu zeuki bidabe. Mhm. Hor kontu zeuki bidabe. Vale, baina atzen askatu dabe Minitxo bateko galtzen alditza. Gipuzkoarrak. Eta zein da euren Goixerri. entrenadioa? Goixerri dago, bai. Bai, goixerri, onda mintzat, oina ez dakit. Ba, goixerrik Hemen, esanen bileukide. Ba, oinatzek errebesaz bota nahi kontu zeukide bera. Etxamendaz. Santiola Bizkaiko kamera hautazzaile, markean xemen hori bai, kantxeru. Eta Jokin. Lobi. Betxu, kasuale, bere lobi, bai, bere Bai, lobi bai. da. Saso baten hori be, Jokin txikixo izango zen, bera osabi baina. Buruk etzatzo. Maguri bera ze altura duke, bat, laro Bufa, mea puf, bido, puf, puf. ez da izan duke. Zitzala kankaiua, madre mia. Ba, gurazuk ez diz, hain esateko altu pa, Ez pa, igual beste... Si vienen etxitxatik edo amumen, jo que se, no? Bai. Hori da. Bai, ez da ginik, ez da esateko lehen, Joseba... A ber, ama bastante alti da, baina bera Joseba, normala. Ez dakit, nondik urten nolako alturiaz. Sake ona. Eskumiaz izeik, Valiente. Botera sartzeko peloti hori. Hor jokinek hor, botera sartu diau, Eta oinatzek, pelotas ona. Noa bota da, bombe? Kusosuna bota ben, ez da? Behatzi, eskarreko hornara. 11-8. Hor ez to sekretorik, primo? Ba, horre... Zeu biltze hemen semiaz da ensaio batzuk ditu. Bai, noiz inbait. Akorde za, janti beti sekuntzen antiziaz. Bai, aborra sana. Barri bepini beko dago. Opa, ongoen jokin ebera gut. Bai. Esku leuki dugu. Bai, esku neuki dago. Bai, diani, hanezan, ajoten da dena, ja, tanto erdin dugu. Tanto erdin da dago. Da beste diana batzuk gaur txekar eskerreko orman bipini dukez. Behatziaren kuadrun bat, 8 beste bat, 7 beste bat, da, a ber, kien pega. Opa, iruste... Opa. Roberto Leco hemen ikustau. Robertiko. Espainiko... Ondarribiko entrenatzaile, Ondarribiko, bai, Ondarribin hasi da hori. Bai. Kantxero, entrenatzaile, obixe. Edarra, beste pelotazo bat, Zerako ondo ipinia ben oinezek. Eta oindala bitxe, zi Ondarribin bai. Bai. Hor bulletin serie zen belan oso nahi ben, eta irabazi ben. Bai. Justo, bere talik irabazi dela. Pertsona kalma hue, bintzat entrenatzaile modun, gero. Bai. Gero ez dait, kalma hue izango da, baina... Daniel, jogatu nuen, areaz, Robertoaz. Bai. Aurrelari xezan orduan ez da. Gutxo! Bai. Aurrelari xezan orduan. Aurrelari xezan, bai, profesionalmente aurrelari xezan. Bai, segero nahi torri xan inatzin, Bai, Eberto. Mucho baino. Bueno, Aide. oinatzen zelako, korrik aldu segota da ben. Korrik aldila, Itzela. Atzera eta horre, hon atzera. Ai. Zeman metro enbirrizia da bezen amentan tontan, Yes. Honek kutsillo da, baina ez da kontu, honek fizikoki be, entrenamiento fiziko, preparazio fiziko eitxotxu, gogorrak, da, gimnasio horre biltzen di, hau berau lekeitxon bizi da. Bai. Eta nire guztot ikusten, Gimnasio biltzen da, bai. Jokinen hori, baina Markineko, zeu gotezan Markino Ximengo gimnasio zuen. Bai. Eta Joni Barluzea bera gorri biltzen da. Inoxi ikusten da, bai.
ariketa pliometrikuk eta ja, lehenko gimnasio izaten dela baina Ez du geixa. katxoan dure igorre gauza ginen, bidiz, jode. Bai. Kantxako entrenamentu itzaz, hemen zireik milagro egin. Gero gaztiek eurepe, txanton behitxu zelan dago. Ai, Txanton fizikoki da, bueno, Uirin bida, da, atzo beran urreko bat zegoen ezen berbetan, eta txantonen kasu, beste askola ez. bai, Baina, beran urreko bat zegoen ezen berbetan. tanto erdi. Ai, Da, tanto zue, bai. ez usten sokasaltun dela, bueno, baina, artista. Zin, Txanton. tanton, bai. Jota, Soka saltun, Bai. beraitxak erakutzitxez baina. Luzebak, Aitxe artistia. Bai, gero alan da. Soka saltura, Gero alan da. Amigo. Igerra da, bueno, formal, kutxillo. Han ez da grasagarra moripe. Hor ez du sekretorik. Horre, Ba, ariketak ikusten da. etxen muzu, kantxan hobetu biliko zara. Ba, gero profesional mailan, honek gaztitan bai, profesional mailan ikusten dira. Danak zelan dauzan fin dute da. Fin dute eta, bai, hori gero kantxan ikusten da, Leke bera beritxu zelan dagoen. Bai, Oine, onda, bueno, bai. exagerau, da honek iparraldeguk eta frantzesa, da betxu, dana di Garra. fiziko bidaz preparaute, han ikutu indau. Bai, ikutu indau bai. Eta, Eta 14. kartura, momentu bat den hortxe biliz, baina... Bai. Tanto baten falta den, gozete irabazteko. Bizkaiak. ja moten dugu, Da, hortxe honek oinatz eta joginek alkar salio dagoen igarri da, ja, ez eta, horan, tranquile... nortzuk? Ontxe, alkarri saludo motzen. Bai. Edo, arnasa hori, Ba. ja, Sakona. Ja izein da esaten guen. Opa, Urten. Amaitxu da. eta Lehen gozeta junzua. bai, lehenengo zeta junda. 15. Enbiotena da, hoxe lotu, ikusten hauena, emoten boze, Ba, amaten batze baixuna du, frontixera arte, zorion. kamararik bari gatuko. Ja. Ez. Segundo bat, vamos ya. Això gusta más, güey, vaya, acabo. Acabo, Cristo. Hala, apañao. Aio, kina? Ondo, ¿Está listo? Ya lo sube. Link. Vale. Ba, yo será. Hemen, lasaitxu bakarrik. Listo, den Josu. No. Ahí a la infesta. Ona, epa, ¿qué pasó, Dana? Creo que es... Ahora te digo. ¿Qué pasó, Dana? A ver. Es. A ver. Ahí a la infesta. Sí. Vale. Zer zorion, ze paseako? Ahí va, etxain. Parkatu, etxain. Segundo bat etxain. Ona. Haue, bitu, aitola, hemen horri ikustu zue, hori, bekue, behin. Hortxe zulotxo bat, hortxe. Vale, eskerrik asko. Listo, arreglado. Eta kasi da martxan. Asi da, vuelta. Diskoteki, vuelta. Nondik atarazo ja paratu gara, zorion. Media marten edo? Media marten? Bona, izarri xe bota bat ontxe. Sartun.
Jokinen peloti izan dori, Jokinik horren bidamena botera sartu, itxibarik. Aurrera. Noiz pasaketa goa? Kontuz hori, Kutxo. Peloti edun daben, oinatzek. Da bota. Eta beste bat. Bitxu zorion. Lehin paseako, marina paseako. Paseako marina, ez da? Bai. Ez da peloti ondo geratzen, ez da? Vale. Saki albotik, Saki atara da, txaparrok, albotik. Vale. Ez da, we are on fire, barri du. Listo, ez duzuki bakerik, hori xo hondi pino. Kabli eta fallo tekniko, arazo tekniko. Zuzeneko barrek, Bai, Zuzeneko zatizorrek. Hemen ez da trampari. Ez da tramparitxo. Ez da tramparitxo. Ja, atzeko zulotik. Tanto. Zela edun daben. Benetan be, beste bat. Ja, Jokinak, indartzu barruan. Erua eta izaieldu, kurtsu bat sorteko tantu izango da. Nahiko indau, Nahiko indau hori buena deruten. Peloti kamisa beha. Peloti kamisa beha. Bueno, pelota aldaketia. Bai, sartu gara, pelota hotzagoa. Zati gaitxik emoten dago, Apurtxu bat ez tipa. Motentxo emoten dago, ezta? Edo? Nor baino, nor gehiago, Zairuen artean. Partidu Librako, bai, libra dau justo, eta tanto. Eta bai, ez da sartu. Ez. Apurtxoa gaine etorrizeako. Zez da, maz? Bai, hori. Partidu hasiera baten bezute gendu baino gorra. Inor bestarri, bat bestarri izketan, Ez. Ez dana da bize, apur bate. Gero ikusten da, Bizkaiko... Ikusi dauzen jokaldizak txaparro bota dituz. Bai. Kostautxu batu bota dituz, baina... Baina, tanto baten dauz, da? Bai, tanto baten dauz. Bai, bestik ez dituz. Aio, handi baten han. Eta bote. Bai, jagixe itzela... Eta epailiak bote. Epailiak. Bote mondotzu. Dinonez, orduan, Saki... Alan bedi. Ez dut, izango zan, Ez dut zer ikusi, baina bai, izaleke. Bai, askotan, jagixe ikusti beste erretza izeten, Claro. Bueno. Segun eta nun zeu izan, Zako errezimototzen, Jokin zako errezimototzen peloti edo. Ordo ya kostaua, lehen otu gabitu, zako darko. Ezin hobeto, ontsa errepikapen ikusi. Arroperra hielo. Gaina, tranquil, egin dago, betxo. Bai. Pelotia sartu gatu, kolokau eta papa. Zupola motate zen? Errepikapen, batzutan. Nik hasta zaero botatzen eban, entzeko. Gelatu izan nian, igual zaero gehiago. Bueno, zu profesional modun, zagero jokatu zen duen, ez da? Ez nik igual akaso singli motaten eban. Singli, libre. Ona, urten. Edarra emotze,
mucho. Oinatzek eskatu da itxi. Hemen lau pelotari zepe. Osta, Eta Eta... Oinatzek Aurra. Bardina. Pelota bizia kanpo itxi dabe, kanpun da Gorrixen pelotiaz. Edarra, zola buelu hartu gane pelotiak. Hora. No, egaldiz hartu dago, Bai. Oinatzea errebezka da benenozu botaten nabile, hauntxe eskapadi, hauntxe egaldiz ja. Eta holan, tanto batzu lortzen nabil holan. Horretan me jakinen bida. Horretan me jakinen bida. Joke, maure izakera. Oi! Txaparro, da peloti izartzen, baina. Seikondo. Jokeinak pasetan itxe. Oinatz. Aie. Jokeina barrido perfecto atzeko zulora. Eta... Eruan, izeik eruan aukeraku eukiko dau. Ia zeitxean. Tranqui, desatotzo zaeruk. Bai. Eta bixen tartera. Este izan hain kortada, Ez, baina beitxu azpitxi bota dauta. Beitxu ez, lan. Beitxu indau. Bai, baina netu zene, hori ez da jokinen oiko posturia. Kortai botaen, azpitxi bota dau. Beti gorales, ez da, por Bai, beti orales, horrene, klaro, fantasi etxina goruz. Jokinek hori baino beto botaen hau, ba, kortai ba. Ixalik, gero ez nahi harri ez edo, ba. Bastante. Oso ondo rebotea du dago. Ederra, alainen tantua. Zelako tanto politxein gabe. Hemen ikusi da errepikapenean. Bai. Eskumiaz, tapatam. Perfecto, perfecto urtotzo. Hobeto ez. Arba, ba, oin bizizia. Oin pelota bizizaz. Lehengo pelotia. Ba, hone beste velozia bat dago. Gora. Gora edo dibe, bai? Preso geratu data. Bai, hori zairu besan bihotza da. Zairu bera behar da konturatu, baina delanterua preso geratzen ani, bi, ez dago zu besterik, eskarreko horbi apurtxo bat ikutu, da listo. Bista neuki dugu. Bai. Claro, kapotik erreza desati, baina honek, askotan tentzino handizia da, nien igual ba ez nahi arrizea edo. Javier Naitxo izatzezu nun ikusi... Bai, jaia bai zesta, olako bat, bai. Zaparra, bi areta... Ederra! Politxe izena, tikitakie, baina... Pelota txarra heldu da, bai. Da bota ondo inda baxen, bi bai. Bai. Azaldute onda, alain. Bueno, baon barriro motela. Tantora, Eukiko dugu, beran... Ba, beurek ikusi ba zeinaz dagoen komodu, ero zeinaz aldaben minein, baina... Ez ba. Zugoinatzaz askotan ensaiatozu da... Honei bara inoz ez da? Zlan? Oinatzaz asko ensaiatozu. Bai, astelenetan, ba baten bat falta, nire ba eurok esartzen ez, neu? Zako traketx bota ben. Bai. Izalurrera? Bai, behitxu ez da punti jota, beraino ikerun dago. Bai, sartutzoko gotik. Bai. Bai.
Amaitxu inbidala postur izan da, baina amaitxu Bai, baina- Bai, antxe joako. eta koinatzek atzamarrez niretzen, okei. Venga, a seguir, Bai, hori inbida. a seguir. Alperri da lehenko espentzan Hori da. oinak aurreti bez. Lau pelotari xabi, zer ixo gogatzen, Bai. Bitxu zo egaldiz hartu da enon behar. Zelako, da beste tanto bat, oinatzik, errebesa zin jabena. Zelako egaldiz jo mogotzon, da hautsabe japurtxu bat galduta alain. Jo? Hau da. Eta oinatzek ezin sartu. Botel azterrian, oinatzek ezin. Sortzi zazpi. Eh. Elegante de partido. Hemen... Esto zer duzi dut, Hone di, juvenil mailako da. Gero ukik hau 22 urte zazpituena. Bakizu karteleria? Urrengo partidu zein da, no... Javier, Pasa. bai, buruz, Argoiti eixalere bat, igual, bere ama ikusi bat eta... Bai, hor bai. da. Gero nausia da pestote Zelaia eta Mandiolak, ezta? Nausia dan Zelaia Mandiola izaleko? Bai, Zelaia Mandiola, bai. Hori, Bizkaigu da, Gipuzko guk, ez tozku esan zeintzuz berritxuan, Ez. ez dakit ba. Hemen batzuk Sobre la marcha. kartak eskutu neukitxin Hala, izan baitu. gabe. Bai. Txapar, ez da. Ez da. Gero, peloti, Behatzi eta zazpi, Beratzi zazpi. zen da beste peloti. Santik ezatze pelota bizizata ateko. Biziza. Bai, eske gorrizak nik uste dut aukera gehiago aukera, min gehiago etxeko bizizaz. Bai, ze, Aurroa, eta aurroa. labur, Zen esesida deola natateko. jokin magure gine. Hain behien da indar. Lehengo zaki beti luze ganera, jakin ez da gona pasarik. Ez da kontaten pasarik, orduma. Ostia, dakon gogu dana sartu dutzu, zakin. Beratxe sortzi. Behatzitza Bizkaixo sortzi, aurretik. bai. Ona. Bitxu, eskapadi barriro, eutzi. Eta, mucho, Edarra sartu dut peloti. Ja urten gau, mucho. oinatzek, Dios. atzuko hornian kontra. Jo, sestiba okertut erun dau, Chaparro zelako. Zeran bota, albotik, Bai, albotik botatako bipareta. Albotik eta... Hemen fronten ez da errezolan albotik botati, ze kontu zeu gibizu. Ze pelotik kanpora juten da. Oin Bizkaiko hautatzaileek eskatu hori, ezta? Atzeen aldila. Atzeen aldixe. Bitxu, behatzina lortu da benpatatia. Mutriko barrak. Bueno. Beratzi, Hagan sus apuestas, Bueno, pelotari barri doia kantxaratu die. Eta ja,
Ia, ze pelotatako dabe? Motelaz jarritxuko dabe? Motelaz dabiz, ezta? Bizitza zibeli diraz lehen, oin ustik. Laura, bizitza zibeli diz. Aldatzen behibili di, Bai. peloti eta ez da. Ai. Mucho, Mucho. esku batez. Esku batez erituna. Bai. Jokinek, atzerengo hau. Julian bile, Urtenengo dau. bai. Chaparro ondo, jokinek jau. Asko. Asko, ja Chaparro. Bueno, Edarto, Ioñatz. Edarra motzen. Eman dio galanta. Bai, benetan be. Eta, bastante. Ez da atrebitzen sartzen hor. Oinatze moztu, esku batean sartu du, Chaparro. Mucho. Zola peloti sartu da, no? Holan sartu bida. Holan. Betxu ze bota dabe. Holan. Da, Zeulako tantun dabe. nik uste dute jokinek holan jokatu dira, bera, beste aukerat eukidagu boteluzi sartzeko, ez da sartu. Eta aukerak eukitzeko, tantutxeko holan jokatu dira. Botera sartu. Nik ikustu eta purtsu bat intimidata daola, Eta mutrikuarrak gorutz datoz. Utzek getxu jokinek. Bai. Bera aukera eta okoz, baina ez da sartzen pelotara. Zake ona. Aurretik ipiniz, Gipuzkoa. Bai. Aire. Ene ba. Oinatzen Ene ba. fallo tontu, Bai. Eta tiempo barriro eskatu daue jokinen. Eskure etorriako, baina... Ez honiek ezin da hartu. Txurian ez. Bale. Epailik ez hautze ezin dara. Beraz, oinatzek zestilotu eta ia segir. Bueno, federazioak arauak izango dizolan. Ondo. Aurrako Chaparro gaukeri. Ene, bai. Aire, kiaua. Aireko peloti izan da, oinatzeko uki da bena. Ezin zertzu hau erakutzi, baina... Eta... Mondo otzo. Botera, hor, holan, venga, a seguir. Eta, justo txapie jodau. Alain Chaparron Bai. pelotiek. Eta tantu, Bizkaitxaren alde jauzia. Bai. Tanto bi atzetik. Oin arte aurretik gundi, partio guztien ixe. Bai, baina... Mutrikuarrak oso ondo, Batez be Chaparro, bigarren setunetan, oso atrebido. Bai, eta garita beran biarraitzen, Da, bere biarraitzen, bai. Ez daue utzikun barik. Arra mozo. Epa, horma bizeta ezin da. Bai. Horma bizeta ezin da, Alain oso ondo da, erreboteatzen, Bai, hori bai hormabila botan juna, baina ez dut ondo urten, baina bitu, halan dabe. Joki lekuz kanpo. Hori pasa. Bai, luze. Bai. Baina ez beha purtsu bat azarratu ikustezako, Hori ez da ben bihar, oin, saso hontan. Buru makurtu.
Buena. Ahí. Ahí. Ai. Epa, gaitu. Ia jokin ez ditxan. Julian Mila. Eta Garita peloti jauzi. Bai. Tantu gorri. Bai. Bizkaitxarrak 11. Ez da uki txarto, Isek. Ezkerreko ornatik asko urten dau, baina ezin geratu. Askotan horrek efetu ekartzen dago. Ezkerreko hormi holan joten da bine pelotik efetu hartzen dau eta zestan geratzeko ez dixaten erreza. Garita. Garita koskatu. Hau ize horrek Garita famosuen familixako da. Zein? Ez. Garita, Ez. A ber, ez, baina horrek Garita diraz Garzia. Garita haitxasan Garita, eta Garita jokatzen honepe Garita. Pelota sona, pelota so ederra, Oso ondo. Oso ondo Isek. Ez baina, eske hau oinaz da Garita goitia. Ez, Isei dinot, Isei. Ez dut, eta hau Garzia da. Aitxitxa jokatzen man Garitaz. Hori da. Honen aitxak, kotzonek, urtsene armailetan dago, Garitaz jokatzen man bebai. Bai, hoxe zaten honaz. Zu behizak, oinaz gaitxik, ze oinaz be Garita hori. Bai, baina Garita goitea. No, pepasa honet iraz Garzia. Bai. Bai. Ikusi zu, hori ontxe, hemen... Jaiala egibenen ipinidaren hori partiduen, txikito Aramburu... Ez. Asko ipintzen da bez. Horako bideoket asko. Katxin arkarazo. Bai. Seguro. Las viejas glorias, tú. Jesus Oliveira, Oslanda, ahorita. Olivera, ero, bai. Oliveira. Ai, bitu Oslanda inori. Epa, bai, baina... Zaparro seguru da, baina... Bai. Azikeria ez da gukiona, lehenengo zeta, baina bitxu, Oslanda ozen jokatzen diar, zeta honetan. Jokinek aukeria, barrut, perfecto. Olako tanto bat iban. Bai. Ederra, Hori, olako tanto bat ibala. Aprobate konfixantzia. Bai. Agertu, 12garrena. Ez que hori bidau, hori... Bakitxestan errez, asko nine final batan inda, tentzinoia be, asko oten da, baina... Sartu nahi bida, topen bida, ez da dependiduia ganero, la peloti bizia honi biztia oinatzeri. Jokinek hori ganera sobran daki, aurra, se le cayó el bocadillo. Eta, Amaro tamairu, ostras. Bi bateko partzialen bida... Bai. Biltz. Biltz. Bizkaitxarrak eta Gipuzkoarrak ozta, nahiko da utz bat hori, jatze ez da. Irabazteko... Isei barruti pentsa. Mal momento pa pegar, palo. Pentsako man Isei, bere barrutik. Bueno, gogoratu, oina ikusten da tranquila hartzen dagoela. Hau pelotarixen beste truko bat izan, ez da. Utz bat eitxo zunien apurtxo bat tranquiltzeko. Ixaleike. Zintxi soltau. Bai, ixaleike. Bueno, tranquilo. Untzan bai. Atze dintxo hartu. Jokin ezak elizi. Zaparro pepentzeko, atrapetan bote edo kale edo bale. Ez, sartu. Mucho. Sei pelota gatxo sartu, eta... Ostia! Buena, esan dago epaileak. Epaileak, buena, esan. Ai, ostra, zei, epa... Hor da, errepikapena galdu? Errepikapena galdu. Meka. Ahí va, a ver. A ver. Epaileak buena emon dago, baina... Jokin ez dago bapea doz, epaileen erabakizaz. Bueno, hori izan, erreixe gurrezku dago. Ez que margena badago, ez? Ikusteko buena, ero falta izan den. Ze joba ban... Zatzanine hori egurra, eta entzun egozan, egurra ez da entzun? Bai, da peloti jauz itxen da. Claro, bai. Da urdin ez da izen, neure ustez. Pena da, hori, errepikapenien,
ezin izan dugule... Ez da izabaitxik, ez da urten. Enbileuke, baina ez da guen. Bueno, Epa. ba, oin irugarren zetera, oi? Hirugarren reset bat eukiko Irugarren gu, zetera, amarrera. zeinek esango bana? Bai. Amarrera, irugarren zeta. Ordaz, Bai. Epa, da nik zeiote. Mare mia. Txapie bota be, eta zaki zeinitoko beteako bai. Hau txizeki, ba, urdin. Ba... Zei, zapa, hauntxene... Errepikapen ikusten honez, baina ez ikusten klaru, Ba. Buen izan da, falta izan da, nahi normabikua. Urten. Eta txaparro bezin. Buelta hau pelotia. Horrentxe bat eta batez. Bat eta utz, Bizkai aurretik. Ai, ez da ondo bota ba. Bai, ez da ondo bota. Idei ez da txarra, oinaz daurra etorri txonda. Jokinek atzera, Atzera, Julian Bile, eta... bastante. Bueno, Mucho, hori. Baina, ez da ondo botaten kortai ba. eta bueno. Azpitsi botaren hau kortadia, jokinek. Bai. Horrepaki, sobran botaten kortai. Izeik gora, esan dugu, Bai. partidu guztien utz gitxin dugu, baina... Bai, ba, mal momento, Ba, Mal momento. Hori Maguregi sakera. Ordoa, alain, eta alainek ezin. Eta alainete, Momentu txarren. Momentu oso txarri nien da bezone fallu, beha. Momentu honek ez dago. Momentu horik ez, hiru errez eta ja, esaten duna, karakruz bat anine, horako utzak, Bueno, hemen amarra da, ez da lau karakruze, bosta da nin, bueno, baina... amarrera. Bai, amarrera. Vale, ya más corregido. Bai, Joder. Ez da gitxi. osta, eta dauzak join de... Mucho. Jokin moz da bile, ez da zaki, Bai. Aur ba, eta sin rendidu. Gaur oinatze pentsot, pelotia esan bezetan ingo dela. Impetu handi jaukoa, jokatzen, Bai, bizixera, Bai, mutilaren bai. Beran haitxe Bai, tranquilo. karisma guztizi pintzen dago. Bai, haitxe tranquilo esan. Beitxu, errebesaz botaten egin garitak, eskerreko esku zelan luzatzen abena. Zelan dirigitzen aben peloti eskerraz. Darra pelotazua. Bai. Beitxu. Zelako pelotazu bota aben. Irute bi. Alainek. Gipuzkoarra badatu aurrera. Txirri. Argi dago, honek Gipuzkoarrak tranquilo jokatzen doz. Eure soltio doz jokatzen. Jokin da barriz bastante lotuta. Aigule, Tentzie. favorito... Bai, nik uste dute, bai, hori da berbi. Xaugarroa izango. Partido ondo jokatzen dugu iroztu. Bai, ez dago zue jokatu tranquila. Da, listo. Alda nahin, ez da? Aldu zuen nahin, bitu. Gora jenti urratzen da, Hori uste, zau izan, etorri, Bai. giro edarra da, kanpun bai. Ez da, zu tomatxuren bat, claro. Kanpundo giro edarra eta gero ez da, raliko presentazioa, ez da, kotxien presentazioa eta hor, ez da izaurutan, baina... Rally leharti bai, Bai, zake gero turrunda di bengo da. Goitxi bera,
Eta tanto. Eta jokinek ezin egin. Eta iruna. Gipuzkoaren alde. A2. A2. Euskitek esan den modun. A2, Jaun Andreu. A2, A3. A2, A3. A2, A3. Eta, bueno. No es como se empieza, sino como acaba, ¿eh? Ba. Iruta utzaziz. Hala, Manuel. Gipuzkoarra, baina bitu, iruna. Eze bezin iruna. Pasa. Iruza. Jokin ikustote urduri. Nik oso tenso ikuste dut, bai, lotuta jokatzen. Bai, Daulan, ehatza eta urra eta Bai, badaki horrek heldu bai. goten. bai. Oinatzek beti jokatzen daulan. Oinatzek oso... Betxu hori, ez noa doian. Oinatzen errebeskadak benono zutiraz, Ondo, eskatu botzo izek, atzetik, eta, ondo, eta, ez. Javi zeitze, Bai, zuztun da. hori ikusten da, Ja, oinatzek deskantzuen nahi dau. Oinatze deskantzuzkatu dau, oso urduri ikustotez, Da, Gipuzkoarrak behintzatenik oso eroso ikustotez. Soltiagoa ikustotez. Zeu ezauzuna, zorion hoixene favorito izan bihar erori, Azkenin, teata ez atuzu, partidue, zan aldot aurrera eta Jokin be, eta nahi dute. joki be azerre, Zer, musika pixkat epinik hau da. venga, dale. Ja, koneteten dan. Hemen YouTubeen beste aldien dago zenak ez dait ez entzungo da ben. Ja, bueno, epinik hau pixua da ben. Bitxu. Lehengo, Ja, claro, hor geratu da, baina. bueno, pelotari bat. En fin. Gipuzkoarra bintzat. Ia, Santik, ze aholku moteotzen, bere bikotiari. Bai, goixerri da. Goixerrik esango, ontsa zabiz modun jokatu eta aurrera. Lasai segi, esan ondo dabil jokatzen, Bikote urdina oso ondo dabil. Eta gorrizak, urduri. Partidu aurrera doia, 3 errezeta da. Bai, beixo. Eta ia, Irute bapesetik, lau tanto eitxua jarraixen. a ber, une paroiak si les vale palgo. Gipuzku. Lau tanto eitxu jarraixen. Bai, hori da. Pelotazo edarra. Ui. Ez da goizei, justo. Oinatze barrero arrebesa. Jo, Ezin kendu baina. Hoi ba, gori zein nau pelotik. Mucho oinatz. Kendu. Esteipa, zo zerraru inotzo baina, esteipa. Epailik ez dago zerre. Mucho oinatz, zela, Erabaki. peloti sartu den ontxe da. Bai. Edarra, Eta gizon parte. Bai. Oinatze asko obligaten da bixe, Oinatze ikusten da pelotetara oso forzata heltzen. Bueno, Bai, Gipuzku lehenengo txapela etatetik urbil dago. betxu. Ni pentsatzen dixo, bostera da desenfati, bostera izan mazan Gipuzko irabazi, baina, claro, amarrera da.
Bueno, Ba, ondinoko bado, tartia. Ondinoko bado margena, Ona sakia. Ondo eskatu Isek. Isek harto luzatu errebotera, eta tanto. eta peloti jauze, tanto. Tanto urdin, Gipuzko urretik. 6-3. Bai. Benetan lehenengo ikusi ze- honin, ba, nok esango. Ba, nok esangoan, ez da, Bai. Bitu, 6 utzeko partiala, zorion. Honek, tanto itxen bada peloti aldatu biko da. Ez da, nik ze barrixe diferentie bitu. bintzat, ez da? Bai. Nik ezagutena, minetxekotan gorrizak bizitxaz, baina ikusten ez ez. Oso lotute ikusten dut ez gorrizak. Sartu bai, baina. Beste bat. Eta zazpigarna Gipuzkoarren alde. Bai. 7-3. Oinatzen nahi da, baina ezin. Jokin oso estankata bere lekuan. Xopa. Jo, Osta, bai. Bai. Edarra, Pelota gatxa, eta tanto. eta tanto. Bai. Edarra pelota zua. Lau eta zazpi. Horrizik, Hemen, normala bereu modu nikariaz. Bereu jokatzen da urrengo partidua. Bereu bintze jokatzen da. Zein da bereu. Ikusi hozui, bai? Bereo, edarra motz, eta zepila dira. Zer zazu? Zepila di motzela ulian. Bai. Bai. Gero, eskuaz da ez duzu ikusiko. Gora, oinatzek etzi. Kendu, gatxa. Ezker horren ikutute. Oinatzek zeitzen da den. Aur, ba. Txapara. Aur, ba. Zortzigarna Gipuzkoarrentzat. Sortzi txalau. Eki. Uf, Eki eta bereu jugatu dira. eki bere hau. Vale, bueno, Gipuzkotik orduan bakigu zein Eki handikotik. bereu eta Bizkaitxik Javier da... Peru ez, Javier. Bai, Javier da Peru bentzeu, Javier, ezta? Peru, izan dira? Eta Peru ez da dituzu. Haue, azken batean hau, selezio arteko txapelketi dan lez, pelotarisek azken momentu arte, Bai. gorde... Bofa, zelako errori naben ontsa jokinek. Utze, itzela indau. Utze itzala, Bai. Ja, 9. urdin. Eta Eta beratzi bateko... tanto faltan, behatzi txabateko parziala. Beratzi bateko parziala. Hostia. Ufa. Eta tanto faltan. Mutriko harrak. Eta Txaparro... Chaparro nazkansakia. Buena. Sake ona. Hala, sartu arek. Tranquil. Bofa. Ez da zure kamarillo, de milagro, Ez da normala bona etorti peloti, Hostias, Rabiz, ba, ez bitxu. Berritxo nezaten, alez? Apurtuzko, barrixo. Apurtu, barrexo, beti ongoiz barrexak, obia bat. Chaparro... Heldu ino da. Ontsa bezako izasumo, beti gora... Bai, ez da. Etxo, entxeko zio, Chaparro pipareta... Jokin jau da... Nik Baina... konfiziantza falti do, ez da, nik. 6. Bizkaia xarrentzat.
Bueno, alainega intentau dau, hor partidua amaitzi baina, Peloti aldaza bea. bai, pelota aldaketia, barria, Zertau? ez? Bai, ezta? Beste barri bat. Baina, Bai. bizitza lan modu ez da? Toketxukiko dau. Bai, zo aldaketu dira bez. Eta hori gatxo izango da. Lo, hautzi. Hola, peloti sartu den oinatzek. Bai, bestian aldin motela dago. Mucho. Mondotzo. Jo. Eskure, alaine. Eta alain bixen bitxarri topetan. Bai. Eskapadina dutzen monda. Goitxi bera, apurtxu bat ia glowitz otzon pelotik edo, baina. Luze. Go! Maurek peloti ez da llegetan. Ez da binda jauko. Jo! Oja, zela peloti. Bai. Arepe, ala. Norge jauketa. Arra, bote, bai. Bai, hori gaup ikusi du. Eta tanto, gorri, Tiempo eskatu da huizei, normala da modun. Eusabene puri-purian, Bai, zontxi hiru tanto egin da beze gorriak. Arraizean da, bueno. Denpora tardine, minutu bateko pentsetot, txarto espana bil. Minutu bateko hori aukitzen da bela. Bai. Epa. Da batoz. Bai, minitxu bat. Bai, horra biliko, bai. Minitxu bateko atzen aldizia. Kontu. Bueno. Ia maure izakera. Ia saki luzetxua etaten daben. Motz da bilaten. Bai, honeaz pelotia zatea birkoa gorutza. Buraua, ze falta joteko arrisku gauko. Bai, Javier da Peru di. Javier da Peru. Ah, Bai, holan. bai, ongo eta. Jo, pelota katxa ja, sartu dugu, Bai. Hilatxa huelkazo, Hostia. Txaparro que palo egin dugu partidu. Lehenengo setian ez da ibili fin. Aurra. Ba. Epa, cuidao, eta. Batoz, Batoz gorriak. Badatoz, baina, bueno, honek. Hemen txaparro kontxe saki sartzen badao, edo kalo bale ingo dugu. Ni pentsetot. Atrebiko dautaten? Bai. Bueno, lehenengo sartu en bida, claro. Ahí va. Edarra saki. Sake ona, benetan bezake ona. Osta, zelako eretxe, mozen? Mucho Joder. bat. Boa, hori peloti zen partidu bari zugona, Bai. Mucho jore. Tras. Hortxe da biztarti topetan da, txaparro. Bai. Estotzen mundu. Epa! Jokine, maure, jagiz estatu dau. Edarra. Pelota ona. Pelota tanto goizan ikusten, Mucho! Sartu. Urdina pentsako da, no? Otavia, ba? Ja, jokinek eskure. Julian bile. Urten ingo da guaina. Bai, da txaparro ondo. Txaparro rebote garra. Edarto. Opa. Ufa, iza laburre, Bai. Horrez. Magure Julian bile. Ederra. Topau, bai. Gorriak gantxe suspertu dizua, Bai, ja, berandu zen. Mucho. Hordo, ja, zaparro, eraukerin bila.
Kartera, oinatzen dugu da. Arra tantua, Bai, benetan, ben. Eutzi, oinatzek. Tanto herri daukor. Gutxo. Zer dago baina, bai? Bai. Olako tantek ez dut ikusi. Tanto, onena. Partioko tanto onen ikusten gauzantxo ba. Oh. Jokin Julian Bilibarrigo, eta. Eta tanto. Bueno. Zela tanto ikusi. Hauxe, tanto dik onena. Bitxu, oinatzepe, potrukin. Oinatzepe, bixotzei golpetotze. Beratzine markagailuen. Buah, nok esango Behatzi txalautik, behatzina. Nok esango Asun. Da, oina eze, bat eman aterpideko da jugadi gutote? Bai, ez da bentzaten. Hostias. Boten. Berria salrio, esaten araz. Jo, oinatze salo pelota sartu itxuz. Zesti pini dana barrura. Dana, da txaparro bezala sartu itxu. Bai. Da izei peskumia zean hornean sartu itxu pelota batzu. Eta magure egite... Tanto osona. Tanto zoragarrixe zen da. Zatu zaten partidu amaitxut ikusi du. Zatu zaten partidu amaitxut, behatzi txalabre lekua ze... Zeino, pentsaba behatzi nahi piniko zina. Zaku ona kenduta. Sake honbataz, jokin, beran biharra bentzetin dau. Mucho... Arek ez da bizten errebotera, Errebotera zetako itxi. Kanpora! Nok esango ban. Buah, chaval. Nok esango ban. Chaparro. Se la ha jugado, Partidazuaz. Se la ha jugado, Bai. Da, irabazitxeu kida partidu, Irabazitxeu kida partidu, azken galden da, oinpozik. Asko sufriduta gero, Bai. Ostra. Asko sufriduta gero partidun. Bizkaitxe momentuz Gipuzkoa lau txapele konduzez. Lautik lau. Eta bueno, oina zaintxo bat hartu. Zelako huelti motzen partiduari da. Jo. Behatzi txalautik, amarra behatzi. Nok esango duke? Jo. Apostu ingo banak, Bai. Epa, quieto, Manolo. Amen. Bueno. Oine tartetxo bat hartuko geupe, oine beroketiaz lako zaitxou, eta ontxartei bai. Adarto, ontxarte.
Bueno, Ibai. Hemen, Bueno, we are on air. Hola, esan da, ez da? lehenengo partidu resakiaz goz, Rezak nire ja, rezak ja dure ja, goxine hiru partidu da baina beste bat. Zute jornada intensiba, dago zu. Gatza guzena goni baina, beste bi.
Bueno, ingolako partidu badi gustora ikusiko txut, Ba, akabo, ba, hostia. Beharra ikusi. Arrastiko biak jokalari hasiera jokalariek 22 urte zazpituetan Gorriz, Gipuzkoatik, Ekin eta Berean. Eta Garriko Urdiñez, Bizkaia Honezkatuz, Javi eta Peru. Epailaretan Aitzor. Bueno, Sorion, zan ikuste oso partidua. Betiko prentiz, da? Nik, hau, Nik egul... gorri, oso. Nik hau partidu ikustuten hori kantutu hango dala. Lehenengoko apostaten eban, lehenengoko partidu bai apostaten ebanak gorriak erreziro hasikoena, bitu zan izan dan. Baina hau bai ikustotena partido bastante horrekatua, Bai, niri eki asko guztetate. Duke, errematerako, adibidea duke. Bai. Eta gaina, Bueno, aurrein... bere duke atzien. Bai. Bere guen momentuan... Zagero diferente bidaoz, Bat eskumia jogatzen dabena, minetzen dabena, eta besti errebesistia. Bai, bere hau errebesista dutze da. Bai. Eta bere eskumia dutze. Eta ni pentsaten dut, berauk eta pelota baju hautsu bat erabiliko da bela. Bai, Perun eskumia... Perun eskumia horixe ebitateko, eta bueno, gero berauk errebesaz indar gehiago aukola, eta bueno, aukera gehiagukiko da peloti atzini pintxeko. Bai, gero Javi errenatetan abilea, orduan pelota motolaz bagatxo gokiko. Claro, bai, horre bizitza joko dabe. Honek bizitza zibiliko diraz, Peru eta... Peru, bai, Bizkaixek... Eskura... Errebesauko da horrega, bere hau. Bere hau da, bere anaiek eskumia. Anaiek eskumia, bai, Bueno, anaiek dana. Anaiek, ostra. Tanto gorri. Bai, tanto gorri. Claro, oine kontutan hartu bizuena da. Ai, amigo. Hemen gerrikuek... Ai, amigo. Gerrikuk eta kamisetan kolorek Ai, amigo, bai. Horre konfusioa alde. Bai. Orduan gorri esaten. Kamiseta gorri dunak eskerrak amene paile eukuna. Zuzentzeko. Kamiseta gorri dunak, gerriko urdinaz doiaz. Gipuzko da Bizkai esango eta kitxo. Bai. Bai, erretza holan. Hori da. Tantu Bizkaia, tantu Gipuzko, hori da. Ja, ze pelotan bila... Toke dun pelotatxu bat. Toke bizi jaukona esan dau. Berau. Buena. Peru apurtxua kantzaute egongo da, ba. Azkenengo zazpi egunin ez da izen magarren partidu berreia. Bai. Egunero kantxan, Ba, kantxan egunero eguliko da. Jokatu ez da nabe ensaiu Valiente, eki aurrein. Zelako erretzen moto zen bere. Betxu zela mota erantzak, bai. Peruko hori moto zen. Edarra! Eki normalitua. Aukeri ikusi dau. Ibai, akortza, enazak hortan, ze txapelketako finala izan? Izango zen, Gabonsariko finala izango zen. Hanbe, ekin, amabi tanto izitun partiduen. Egindakoak? Bai. Amairu, da grabaute daz, grabaute eukaz bizto organ garin. Ena xakoraten, Ez.
berak ezauzten hori, derechos de autor hori pagobiko dela. Zeinak ezautzen hori? Ekik, Ekik ezautzen? esan zen, ekik deukaz, Joder. zure, ba, ez da, 12 biparet edo grabaut, Bai, ja. bai. Eta, Derechos. da zelan izan kontu, partidoko honena izan, da galdu joan. Ahí está. Ba, da izitzen tanto, baina, Ikusgarria. barra izitzen tanto, Bai. Eta galdu. Da galdu. Ze pasete zan, ba, partidu ma? Ez, ba, ez da, Bueno, danak ondo, eta berak egin dut asko, bai, aur ba. eta Javier nutze, Bai, Javierreko rekutze gitxi besta. bai, apur bat behien sartu dut, eta hasta... Bai, bueno, Javier haue bueno. asko gezautuko. Partidu antxasia eta... Obereze, Tolosako ez, Toledoko da. Toledo, Toledotik Madrila jote zan. Antxika, zioan nahi pelotan, Toledo, Madrid jute zen, hori Ensaio entrenatzen. gehitxa, bi ordu, frontara bi ordu etxa, do. Ba, honek kilometra asko injeku dau. Bai, da, oine, hemen bizi da. Eta, bueno, gero... Honek kilometra asko indituz. Edarra, ontxe Javierren... Edu Arrieten Paretara kamion bizi apaino, dau. Edu Arrieten kamion apaino kilometro ezin dituz. Aurreko nipina Facebook, casi 1 millón de millas bere kamionak pini ban. Da, salpikaderune argazki bat eta han mila tiz, kilometro milak. Bai, Mila bata, mila kilometro segundapeko. 1,6 gitxe gora bera. Ba, Kilometro terdi pasau. ez da bardinen mila marina. Ez mila eta sortzireun, bai. Orduan, 1 millón de millas kamio bateria. Hostia. Ez gitxi. Ba, honek urrutiak eta honen haitxape horren besta ingo bezen. Atzera eta aurrera. Gusto izun zala. Alde dago? Bai, gusto talde bala, bai. Lehenko baten, Alde tego, samintzat? Oindala asko ez tala ikusi opa. Bai, abe, biarra, estatu batu eta joten da. Bai, nortera zuten da, Connecticut. Bai, Nueva York ingurun. Semi deuke hemen eta, Bai. Semian eta sarri. Amor de padre, Amor de padre. Bai, jana, bitu, zelako horrez kasua. Peruri kastigaten atzin, Peru keltzi. Bai, ez kamen eusen. Oste ditu zela sartu da, peloti. Da Javier, ez totzeken dut, ostras, zelo peloti sartuan, bere upe. Eta tanto. Peru bastartu, tanto, Tantua korri. Gipuzko. Gipuzko bitxu. Baina ni gorri zauta, No. Ahí andau bien. Baina, Da gero urrengo partida rez. beste aldetik ikusten dauenak, telebizionetik ikusten dauenak esango da, bufa, gorri berde... Bai, gorri... Honek zoratute daz. Edo partidu erdiz ikusten, sartzen denak. Haide. Ez dutzo pasako. Baina, palo. Bera unigaren utza, Lehenko tanto nindela Bai. palo, eta bigarrena. Bueno, gero Javierra de gaitxi besan bidana da, hau dainako tempoa. Bai, hori da, eta ondo, Bai, Uste dut ondo ibili dala, Lehenko urtizeteko Bai. politxo. Uste dut oso ondo ibili dala. Bai. Dututan hartu bida, hane veteranupe aurreko urtitan egondako asko fosile. Bueno, Koño, solta otzo baina. Amerita jute zinen, asko ipaseratzen, ez da, lehenko temporadi asko hori zezan, ez da, de transito, apurtxu bat, adaptazion edo, ez da, Bai. kosta itxezan, ez da, pelotari asko dira. Bai, da gero itxin bizara kinelara, ez da, sartu frontora eta joia za jugarra, esto. Formatora egokitzu bizara. Eki barruen, Eutzi, oso ondo. Bai, Perui, Peru korrikaldi batzu behin, atzera eta aurrera, eta... tanto. Eta... Egun semik Perun kontra jokatu ban da, partidan aurretik esan otzan. Kostauaz, barrurez bota, Peru alegoan gojatzu da. Ez bota. Ba, bota. Lehenengo aukeri dugu genituen, barrure bota, da Peru alegau, pumatzera, tanto.
urratu nintzen beranat esazten. Bai. Bai. Ezer esango dugu, no me lo repitas, baina gero bardine behar. Peru ibarrure, gero biparetak. Ez, hemen zageruak, danak eroiziat danak esango nuke, tendentzia dauke, aurrera juteko. Da, kostauaz gainetik. Baina kostaba ganetik, klaro, dakizin hau da demotzu dugu, te bendez. Bai. Ez da, hori Ameriketan, Ekile gauzarra. hori nik zorion Ameriketan hartik hasi nuen. Zer? Aurrera zuten itzan tiru maura eta bai. Ez zen duna. Adelante ikuste usten nien, aquí viene este, tak, patraz. Lasterik hasi nan atzin gehatzen. Baina Perun kasu, ez da Perun esan. Honek hainkak, daukez bizkorra. Azeratxua etxain da, llega utxen da. Bai. Dauke... Lo que pasa, Peru, nik oso ikuste dut oso elektriko jokatzen, hasieratik. Pentsatote, beran izekeri... apurtxo bat dosifikamen berko da bela, Partidu luzi alda izan, eta... baina beran izekeri da. Bai. Jarritxe dago nien saltoka dago. Bai, baina dago oso hiperatibo jokatzen da. Apurtxo bat lasaixo hartun. Anaia da lasaixo, Bai. Uste horrek, izakera oso diferenti daukela, Alan emoten dago. Mucho! Betxutaz, bitu, noa bota gaben? Noa bota gaben, Mucho, Javi. Ia, erramatan gau. Maltzurki atzera. Zelau peloti, Eki barruen, Javier Relden da. Eta... Gora. Eskerrorman gora. Gora. Betxo, Javier rebota dau. Eki aieu oztan eta gero Eskerrorman gora. Ez da oso ikusi, baina hemen errepikapenean. Baina bai. Partidu... Horre aurrin va haber mucha batalla, Partidu gai, motel. Aurreko kuadrutan, va haber mucha batalla. Hori ikusten dut. Etxuri hauko. Daun zer esan dut antzin dala minitxu bat, Eitzi milotza apurtxu bat horre, pero ez da precipitau iar, honek atzera ondo botaten dabe. Honek ekik kostau posturitxin, nien behitu itxen dago. Aurkari jan ondo zen da, honek baki, noiz botaien atzera, noiz barrura. Eki lehen bezatute, asko guztetate, Aserija, sabe, ez da, tirar por tirar. Da gero jokaldixe botatu. Bai, eta postura bardinetik botatotzu dana, Bai. Mucho, Javi. Mucho. No, zutzuak hostila motzen, Errebesaz. Formagikora, hor dago. Edarra. Zelo peloti sartu da bere hau. Ja, Lemon. Errebote Lucie. Lemon. Barrura eta tanto. Naitxa, Bai, zelago politxo bota ben Javierreko induen. Naitxa, posturin jau, tak, bertan barru niztera. Barru niztera. Perfecto, bai. Bai, beratak inotzo. Gorputz hartun daue horretxeke urrutiek, Bai, gero... Bai, hainkaketik ustotzat zendu hauak. Javierrek, bai. Bai, da lepu, bizkarra. Bai. Lepue, gutzako lepu, Gipuzkoarentzat bizkarra. Bizkarra. Barruan oso garai. Heldu ingo da, Urrutia. Urrutia esatu, baina Javier. Bai, Javier izan oso gazen da. Bai, hori da. Javier Urrutia, hori kantantia da. Ez dakit. Bai, Aipa, ikutu, bai. Kutu indau. Javier Urrutia, Javier Urrutia. Bai. Javier Urrutia, hori ze taldetako kantanti izan. Larixe... ChatGPT. ChatGPT. Galdetu. Txainamen, ja. Matematik esango du. Zela, ez toz zeutzen.
Bueno, hemen Uf. Pasa. ipinio da lehenengo edukatu mirada eta hola gure. Bueno, guk eurera. A ver, etxu. Txirrindulari hoi bat begon da. Bueno, guk Guk eurera. eurera, Ez dela lehen entretenitzea. Ba. Eulisai behire. Txokuan, heldu ingo da. Eta suerte zen, ez, Peru. Mucho! Peloti sartu den bere. Peruk boti eskatu da, baina. Bai. Jo, Ostan erun dago, Peru. edarra pelotasua. Horma bizetara. Zengo pelotiek. Etxo Javier. Ordoia, ai. Bueno, Arrima buentzako. Eta ondo. arrima buentzako. Ekiri eta... Raru da, baina bere une... Eta zerago pelota erraza euki da ben. Bere auk... Hiru laugarren utza. Bi eskumina zintxu dintzen. Bai. Hirugarrena izareka? Urduritasun edo izango da, bere ez da ikusten. Hemen askotan etorten da nire partidu jokatza eta honek utzik ez dago itxen. Pasa. Pasa. Bai. Partido elegantia, hasi da, Haue. Erra martxi, Bai, ritmo honin jokatzen laurak. Aurrean gerria ikusiko, atzian bebai, zabelun artin. Betxo, ditutezoak egaldizia. Eta txapara, onde bipareta botata juna ezta? Bipareta. Ez dit, gozta-goztan neku kuidaue peloti iruten jutiaz eta... Trabaitzen zuken du. Eso, tranquilo. Ba... Lehen esaten mazen, hau, Peru, urdurix eta zelan ez da izango, beran daitxe zeutut, Aurri berikoan urun? Bai, hemen... Ama entzuten nahi, ui, entzun dugu hor da. Hor da bi, nunun badoil. Bai. Haitxe Iro Landaluze. Haitxa besti berik urren. Udazkeneko lorea, programa zoragarrixe. Temporada batzuk izitxuen, ez da? Han, perretxikuei buruz eta. Esplikazioa. Bai. Ederra. Zelako. Ederra. Oinguen bai, ja alegin batzuk gehitxu eta alako baten sartze lortu tanto bat. Bai. Lehen esotzuten modune, kostauko posturan, ekik daukonak gustatzen jatena da, kostauko posturan, dana botatotzu. Ez da huetxen, beti, ez dutzazu ikusten ze botakotzun. Ez dutzazu ikusten ze botakotzun. Barrura botako gotzu, postura bardin dana botatotzu. Hor da, jogurrutia hon. Edarto botau, Ai! Igule markau indaularrei, ez da? Tardeu indau botaten. Zlako peloti heldu da eki, Bai, betxo. Bai. Eta gero... Bai. Bueno, beste tanto zoragarri bat. Hori da. Bueno, gaur kanpun giro darra, baina nezi zen da betantik, Kantxan begirua. Bazuan, partidu eskazan betokiten Bai, kago ba. Baina gaur posimoek egoteko monga... Zelo, saika garu eta, ez da? Alixo ditzer raru, ez da, izan paso da, Ez da, baina... Kostau botan entzun da. Kostau botan entzun da, eta... Peruk, tiempo eskatu dau. Tiempo... Bai, ikusten daue... Demora tartetxu, Gipuzkoarra ikusten daue bado izela eta, tiempo eskatu. Bueno. Hemen, minutu bagaitxik, musikatxo pixkati bintxiko meni duk. Pues da ipa. ¿Cómo lo ves? Pues, bera. Espero que bini ba.
Ambienti, danako zu kontrolata, zorion. Azte musiki, kamaria, Kamarak. mikrofonu, danak. Hosti Ba, jauzi. alako baten behar sartu gut, aia bentsete asartu gotela goten dago, hori. Ez da erretza danak ondo funtzioneti, Gora bera barik, zuzeneko gora bera barik. Beti da zozer. Bueno, oindako zone finalak eta hurrengo zei izango die, berritxuko San Gregorixuk edo, San Gregorixuteko finalak, maietzan 17 dile. Datorren aztian, ustot dizela. Datorren aztien zei, Osa, hau azte zurrengo usteo dala. 17 dile uste dut. 17, bai. Bai, 17 hirugarren izango Bai, da. datorren azti barik urrengo. Datorren aztine markelek eta auke semifinalak eta Hiru hamarra hori. urrengo, bai. Bai. Azte Ibarro. Bai. Bambe, partidu darrak euko zuez, aukeri dukezue, no? Badakizue. Bai, Berritxudor. berritxu, Berritxudor. como marquinador, Bueno, Bueno, pelotak, ja, kantxa. badatoz, protariak, jaialdiari ekitera. Ba. Iak izakera. Ekik ez dago, sake dikentzen, da hor kontu zeuki berko dago. Bai, eta zinta duen nire hau beti izaten sakine peloti sartzen duen, beti errematau. Bai, Gure arepe danian igule kesiko da hori, temple gitxo asko gatzen. ez da, ba, Han egunero kantxara dut izau zen, ona, erregotia, Horra, botik. Tanto zoragarri zen da, Edarra, Javier Urrutia. albotik, Nobota, Zerendulari zio, bentzet. Kantanti ez baina, Den hendik ataro zumaia. Kantanti beba duela esan honako. Topo botot nik, Kantanti, bertzolari zer da. Ia. Xu. Sus. Complicado. Joder. Ai, eta oin besta ondo kolokate hona, Javier. Hori peloti itxin biban. Ai. Buruk emoten ez pau, alperri da. Javier Urrutia, Jaime Urrutia da. Ai, zeo zerbait. Gabinete Kaligariko... Jaime. Ona, sakia. Sake darra. Goikena zemotze da. Gora, Eta goiko sarera. gaur bere ubera ikustute urduri edo esteipa. Ez da... Nahi botatzera eta Bai, ez da berane... dominau nahi. Beran betiko mailan ez da jokatzen nahi izan. Pasa. Luze. Matxin bere hau. Honek. Bere, haitxe semiak. Semie, Bai. honen anaie, Anaie, honek, bai. irunbutiko di. Da, anaie, hori, lehen esan esanak, kimarra hori.
Osta-osteruan, aukerako pelotiekik, zer ingote dau, atzera, txitxakan bila, eta gora. Eta gora, bai. Eta gora. Bai, esaten egona zena. Anai bezestaz jokatzen dago, baina Rubixen, bai, Rubixen... Bai, Bai. Koño, Rubixen gaina ez daite... gorputza bako, Bai honan ez daite, ez duken aproban. Koño. Bai, bat larota mabi, itzorezko... Bai, gorputza bako, joder, lasema durta goz. Amasei orten. Joder, hostia. Amasei orten. Atetik ez da kabitzen, da. Ba, tankia, bai. Da ez... Antxe goxando, bai. Da ez lodixealako, Ez, handitza. Corpulento. Ofa. Gero pelotei behalako demotziz, Seguro. Urrutia kaukeria horrian, moztu. Ederra. Epa, bigarren Bi izan dutzo, bi. Bai, bigarren jaixen izan da. Bi. Eta oin be... Osta, baina, bai. Zeran doiz horrek errepika begenak. Ez, oingo ez da sartu. Oingo ez da sartu. Ez da sartu. Baina, bueno. Pasa. Lentxoa magurein haitxere pasau da. Puzke. Zelako puzkada genitxuz, guri begira. Bai. Oine, partidu, Tentzinoia onda, Da, ostra. Gero igule etxin behik ikusiko da, repetidu eta ja... Ba, tranquilagoa, baina alan dabe nervioso, Ba, ja iraztxe, ona ja bakizun irazitxe, hola ja tranquilo. Baina... Nira etxe zanak itxo, entzan, erreal sale, baina... Da partida sekulo ezin ikusi. Zeinek? Nira etxe zanak, Bai, Da, partidu gazten badan orduan bai, Eusan laburpen danak... Danak, baina... Irratixen entzute zion, Bai, eta guztizut, bai. Da, zuzen inezan ikusten, Ez iban. Ostra! Da, hemen be, bueno, grabauta buena, iarretzak ikusten da, ez hau zuen bai, irabazi. Hori nire amape, nire lehenko nire nahi partidu. Uste bazan, nahi txamistu zu izan? Ezan ikuste, bera begira otezan, otezan publiko, baina bera begira. Bai, bueno, da txapelketi bazan, buf. Bai, nire amape txarto pasate bantzu, gure partidutan, bueno, uf. Ja, gero semienetan zelan pasetagoa. Seme alabak jokatzen da bine. Bai gero. Bigarren sakia, ekik, eta luze. Pasa. Bigarren. Bi pasa, berriz, falta. Bueno. Eki ez dut ikusten gaur. No ves, por la labor. Ez dut ikusten bere joko ikonenaz. Ba. Da nire hau... Eta lan dabe horreti doiez, Da horreti doiez, bai. Ikusten dabez, lehenengoz eta irabazteko aukeri daukela, eta igual ba, ordoia, eta honbe eskapo. Da, eskapo, jauzi pelotia. Eta honbe, Peru... Aurrera, Harinei, aurrera, Eta esatotzuteki da, aurrelari bat, askotan botaten dagoen atzera. Postura barri tak botaten dago, Horre behitu itxin dago, Horre ikusten badau Peru aurrera atola, barri botakotza atzera. Amairu eta amabe. Ez du doia. Ez du da zutu, Ez du. Amairu eta amabe, Gipuzko horreti. Txulian bila. Pasauen gotzo. Ez? Ondo, etorri da. Aurrako aukeri, ez da pasako eskura. Naon? Eskura motza. Txula! Ez. Iso, pero... Hame, matxin.
Azpi-azpitxe jo. Ondo bere hau, oso ondo, Mucho. Egarre motzo. Dios, Benetan be. galante eman dio errebesakin. Dios. Kendu paretik. Oh, Ekik emoten dau Javierren kontra ez da lan nahi zer jakina. ba. Hain eta geratu. Eta gatu jago. Eskatu ze. Egarrak emotzu errebeskazo bi, berauk, Bai. Hain emondotzo bigarren azikuntze bitxu erregoti megatu ina. Da, bitxu, Gipuzko, lehenengo zetei baztetik kanto batera. Bai. Eta Peru Dabil erdi alboti jokatzen, tanto guzti. Peloti bizitza dago eta beratagoen eskumia saiatu ditzare goitxi bera batzuk, pikada batzuk botaten. Ba, bitxu. Atzera urten. Eta... Peru heldu ez. Bai. Peru nik... Javierrek ikusi da aurreruz datu zela bisek eta Bai. buruz gain pasa. Bai, eta esaten ebana, honek atzera botaten. Nik, peloti aldatu dabe, Bueno, hau... pelota bajutsu hau edo. Eta amairu Gipuzkoarrak aurretik. Eta hau, partido darra ikusten. Hau, bizia, ba. Matxinak momento txarren egin dugu. Bai. Eta... Amalauna. Amen bezer. Ados, Jaun Andreok ados. Euskitze esaten emodun, amen bezer. Bueltala. Sartzeko peloti ukidagua. Eta amabosgarren. Jo, azarratu inda Peru, Peru azarre. Azarratu inda, bai. Moz da malau. Lortu da empatati baina, ez da be amaitxu. Bitu zelan den kontuk, Emote bane, buelta momitzela... Bai. Lehenengo partidu modun, emote bane, buelta momotzela. Eta... Bueno, Vamos, está malago. Partido ona be bai, Potentia. Peloti bizi-bizi. Ia, hemen setopeta hon. Boto gehitxu ikutze zabiz. Boto gehitxu ikutze zabiz horion. Bai. Zagizu geldirik egote. Laster izango, pum. Ia, liau joten hondiek. Ia. Lengun betiz guztu pasauten ata. Bai, Horren horake karrak izten. Esan zen duen, bai. Nik ibili ditxun ere gixak, hau konpontzeko. Zein, hau? Hauxe. Da, zizan zagaztan ima. Disko gorra. Disko duro. Bai. Da, bueno. Da, barru neuki zen duzan gauzak eta? Rekuperau zen duen? Historiz ilusioa kontetago zelan inoan. Kontego zute gure maten, horre, Horre, totxote gixen, gixe bazpertute gozen. Gimnasio luzaketa batzu, toto batzu getxen gozen edo, esterilan, antun bata. Bueno, amenados pelotari xe barrido. Bai. Eta... Ondo. Lehen euskitzen ezazune, Hau partidu ipinidan, Jesus Olivera, txikiton da partidue. Baki zein dagoen komentarista? Xabier euskitze. Bai. Ata kontek zema fronto da zemat urte. Xabier euskitze lehen
lehen berak erretransmititu zan horre partidua. Bai. Bai, txikito Feliz honek, Gernikan jokatze benian. Bai. Ba, ata kontu zemat urtien, dabilen... Bai. Euskal Telebistako logu agorre zara txori bat, haixe logu eguanin. Txantxangorri, Txantxangorri urdin. Ba, ez da izin zan, baina bai, ETB-ko logo, lehenengotako logu, Lehenengua. Ba, bai, Xabier Euskitze jauna, izan esatari ja. Mucho, pero... Pelo sarteo. Urteteko esan dutzo, bere hau, horma bizat. Javier Rayo, Mosu... Eta horrek ez dauko, erantzunik. Agarra. Errepikapenien ikusiko dugu. Javier Rondo iritsi. Txapainen moztu. Eta... Bixen tartera. Ezin dugu. Pantailan beste linda duzena, disfrutan egongo diba. Seguro. Pasa. Pasa, luze. Oso luze. Eta, pasa. Pasa doblea. Bai, falta. Bigarren pasia. Gero galuke, karu, bagezani? Ixaleke. Lehen amalau nein dabe. Gero amabost amalau galdu eskero, eta doble pasa, Bueno, lehenko zekin ekipe batein dau. Bai, ba. Tanto bagaldu hau lan. Ekiri berei bemotzen, ze pentsau. Claro, lehenko zeta eskapaueken pentsako, joder, doble pasa. Aide. Zelako elegantein nabena. Zelako elegantein nabena. Saltetxua esgatu. Javierrek, tanto edarrein dau. Tak, zelako elegante etxin dago, harinari botaten nabana. Bai, lehen atrapautzena gatu indau asko. Bai. Da tardau edo eki astixe motza. Atrapautzena ekik. Bai. Ba, honeko harin botaten dago, urrutiak. Osa, Javierrek. Hone pakiz, kostaua tita baten botaten, aritzerkea estilora. Hori asko esatia, Hori asko esatia, baina... Dios, azpizane, Mucho Peru. Mucho Peru. Ze sartu da nahin behar? No, Peru, se está punto de juego. Eta eki gesen. Oso azpizan sartu dau. Peloti esen errenditu. Bitxu, ikusten bada oso azpizan sartu dau. Bitu sartu da bena. Zestia, bitxu, behian, hemen. Hori zestia aurrin sartu bida. Zesti beti aurrin. Bizkaiz aurretik. Hori da. Edarra, ekin normalitu da. Oso hausart, pelotia aurrin topa, datita. Biparet edarra. Benetan be, ekine bigarren biparet izango da. Bai. Bi bai bintzat. Bi bai. Barrurako pare bat pebota dituz, ez dituz ondo bota, Gero, barruguk Peru ailegeten data. Bai. Lokomotori etorten da, brruta. Kinti sartun da, Go? Ez da gozau, bide beste. Zauz! Eskerra roman Falta, bai. Bertotipe ikusi du, bai. Baina errez urteotze, bere hori... Bai, sikune mototzo. Da ez da, ez da mutil ezadozune lan, hundi xebe ez da, Ez, baina posturi ona.
Eki barruan itxi. Eta Perua llegau. Bueno, cuidado, chaval. Bere buru hilbidauta. Asko urten. Ahí va, tenez estia. Ui, Grakadi entzun da, ui. Ez, entzan ez... Estia apurtzeko, Bai, zara eta raro endau, Ez da askori biharra, Ba, baina eskerrek hormixo dau, Bai. Eskerrek hormixo dau. Bai. Pasatera botaten txunda, eta... Ez begitu dau, baina etxura batene... Ez da emoten aru apurtu da benik, edo ez da ipa. Grakadi entzunen da? Bai. Ez, baina hori esatutzute eskerrek hormixo dau. Bai. Da, edarre motzo ganera. Bueno, vale, partido horrela. Pero... Arriba. Bora. Bai, bosgarrena Javier eta Peruntzat. Bai. Ja, Javier, zakera. Epa, osta geratu. Alba. Dios, asko ajusta dau, Kortadia. Oinetik txaparra. Bai, 9. kuadroti bota dau. 9. kuadrotik. Barru ikusi hau libre, eta bueno. Bai. Bai, eki apurtxu bat zabaleratuta hona, eta bueno, zela jo hau. Pasa. Sakin bote txikine mototzo ekik, Fija, boten ni botia, tak, itxitzen da biost. Ia ba. Ia ondo sartzen da ben, ondo bai. Hartu ingoto. Beste bat txapara. Oingo ebe. Las dos en punto, txapabi? Bai. Segizan. Ahí va. Sestia apurtuta, aur ba. Bai, sestia apurtuta duk ez da. Baina, sestia apurtuta, baina ez dut eskapaten, sestik. Ez dakit. Sestia apurtzen anin, pelotik eskapez jatzu. Da, saki ikusi gotzat ondo atara da bela. Da, sestia aldatzi oin komeni bai. Ez dakinik. Akorteza, ladutxeke final baten apurtu ibala horre... Bai, finalina apurtu iban. Bai, aro bila ganera, aro bilak, da jokatu iban. Artuan, baina lehengo hori iban, lehengo ineban, sestia aldatu iban. Da, proban, da, sarraz. Baina goizerrik ez eutzan ez egitzeko barriña. Bai, sarraz jarraitxuan. Bai. Eta ondo, gero kizan partidu jogatuan. Bai. Da, iroazi iban, baina? Ez dakit, baina, aro bilak apurtu bazan, Bai. Da. Bai, zon eta eitzen edo, eta krak da jota gaina apurtu. Bai. Baina hor batzuan esaten da bezta, osatu zu, neitxe apurtut egon, eskapetan espotzu. Segi. Bera segitzio. Betxu, por ejemplo, gero aurtengo winterri pasadan agurrestiri bardina paseako, sestia portuan. Bai, eta jota gero alrebez. Baina gero orduan zaitzik eizman bardinain ba. Barrizia segiru, porque 3-0 junzin irabazten, ero 4-3 irabazten, ero tanto bat eitzik, oza, nik uste dut hor bardinen bibala, horrek segirun biban, zesta bardinaz, ataraban zesta zarra, da engantxada bi bota bazan. Txapapera, gero beste rebote bape bai bera, da bu. Igule eskapo ingotzen asko. Ez, todo lo contrario, ez dakit. Bueno. Ba, oine, a ver, ondakon sestio esarra da, Bueno, emoten da bestu zela engantxo gintzen lehenengo pelotaka dan.
Pizka bai, eskapau. Eskapau Bueno, bai. dituzan ez tala zesta barriz ja. Ez. Eskapau itxotza apurtxo bat. Baina, bueno. Bai, baina, bueno, hartu gotza, Bai, hartu gotza. daukela, ezta? Bai, rebesa ez be, eskapau itxotza apurtxo bai. Claro, oine, bueno, a ver. Hautatzaileek zesti busteko dinotza apurtxo bat. Zesti guztia apurtxo bat agarrateko. Punti guzti. Takue guztiz, Bai. Bai, Takue. takua, da punti bai apurtxo bat guzti leuke. Bueno. A ver, ez dut eskapaten asko, apurtxo bat eskapatut. No, Bai, ez nire dauko horrek, zestian atxik. baina ez dut zut, aurreko zestiaz saki atara de modu petzo, bueno, ba, ez dauko txarto, ondo dauko, oza, da, aru apurtu, aru apurtzeatu ni, mate, praktikamente ja pelotik eskapa dutxot. Pelotik eskapau, da bixotzinek ez tontirua, Be bai, boltzilu me bai, berotasuni jarri. Boltzillo. Baina, ez dira, igual ez da zarri izan da, ez dakit. Bai, a ber, erabilitzeko izen da, Ez da guki, Bai, claro. Erabilitzago ez izan da hori, baina, bueno. Ez da guki itxuri hori barri-barrixek. Betxu, ez aterako Perunek, Perunek zuri da, guantie be zuri dauke. Bai. Edarra. Jakin dugu aki hau Peruk, zestien ontzu hori, ata dago hori. Bai, Ez da ditu, guante zuri hori barri ja, bai. ez da ditu, hiru bat azte olako bat erabilitzeko. Bere hon zesti, bai, barri moten dago. Bere hon zesti, barritxu moten dagoela. Guante zuri ja. Guante zuri ja. Baina, bueno. Batzu bezkutik izartik eixo gauden da. Da, upa eta gora. Ahora. Batzu bezkutik izartik eixo eta guanti Baina, lehen ezadun ez eta dago txantonek jota guanti gutxen dugu, baltze gutxen. baltzitxuta. Bueno, garek ibili be. Bai, a ver. Muchos kilómetros. Zesti kilometro asko, Ofa, berape bai. Bai. Baina... Bueno, Javierren beste zake bat. Ondo. Bere hau, solte. Eta... Ona. Sartzeko izan da, Sartzeko izan da, zeuri pelotin errebotin geratu ingo zen. Sartzeko izen da, sartu inbibala dinoz, ezta? Sartzeko. Sartzeko, bai. Goizan marretik joago. Lo que pasa, bere hauke peloti emon etxotza, Hostia, horre pelotak azutara, ipini midata. Muxoekin, Kanpora. eta kanpora. Ono. Zazpina? Partidu, Bai, ados. Javier. Han, hasi honek, raliko kotxe. Hasi diraz, Bai, entzuzu, hori burrunda dira. Ontxe, zazpitan hasi gozan. Kontuz. Eta gatu izako. Egotik gatu izako. Ez da ikusten, Frontizet izan urteten da ben. Hametik, ondo ikusten du, Pelota bardina. Gipuzkuk esan dau, pelota bardina. Ja, hori Tomi eskutate eukiozu, Hori Tomi eskutate eukiozu, Hau, aurreko? Ez, hau denpora guztin da bitau. Bale, bai. Hau, pasen agudanen pantailan bi ikustutxu. Ba, preparaute dauketan beste pantaili, Go!
Hemen YouTubeen ikusten dugu zenak eskumeko ikusten da. Bai. Bai. Eta gero gona zeitxotena da, oine atzeko ikusten da. Muxoki, Barruan. epa, gozo, Javi, atrapau. Esto gozo go. Ereo. Agarra, mozo ontxe. Bai. Peru ez du, horratzen. Peru ez du horratzen. Bueno, sartzen nahi, mitxarti. Bai, kontuz. Eta... Atzera. Ula. Jo! Aide. Barru Erra. erretxua. Zela, tanto politxe ikusia. Hemen ikusia. Ederra Javierre patua. katzera lehengo, bereo pelota oso gatxa egon da. Bere haupe defentza ona, Eta gero... Pelota epa, oso... Zerako erreuti irunda benda, bitu. Barruen, goxo eta xamo. Goixo eta xamor. Urrutiak tanto erra. Ba. Antxe, ez daite, Osu edo, zo zer bada. Alen, Bai, Peru ebili hor, ez da? Bai, bere hau nizerria. Ez, bereu. Hori zein da, bereuk eskunia rebotu ez. Ongo tantun... Dena, lurrera gota da. Bai. Erreutin, Bai. errebesaz. Da, iserri arrastu, ba. Bai, justo ganera indau, iserri ja, hotxe, sakia, sake lekut. Sakia da tena lekutik. Javi Sagera. Ba, sortzin Ederra. ez, markagailuan. Hori bai? Bai, Esan duzu bai, ez dugu zala partidu. bai, nik ez... Pelota zaila... Go. Osta, Peruko nio, pelotazo bat ez da bota goitxi bera. Itxu, danak herri alboti bota nago. Koño, ederra! Ederra. Hemen ikusiko errepikapenean. Etxo, Ibai. Hau da zuk esazuna. No, perfecto, Javier Repe salto enbierri zen dau. Ez atrapetako. Eta, baina barrido. Ba, bai, Ja, beste sake bat ikusiko. partido ederra doia. Gipuzkoa aurretik. Javierre, Javierre, gozo, eta juntos, Apa. nabarrixe. Bai. Guztizien gaina dau. Posturiase, Eh, bai, azkenengo momentun aldatu edo... bai, eki zuzen itxun da barrura, Eta, bueno, ba, alan ikusi da eta horma bizak. Eki, Perfecto. Hori da, bueno, kanto... Dorri izate jago, odolkiak ordainetan. Apa, goxo. Eta perfecto todo, ze, Ederto. lehen komento dugun, ez da? Peru ez iristeko, Bai. holantxe bota beda, bestelan... Eta gero esotzutena, gero postura barriñian engotzuta, tak, atzera. Hor Javierre beste bat. Heldu. Klia llego, Joder, nahi sari ez joteko. Aide. Daun, komedizakon. Zu. Eta kanpora. Kanpun izan da. Ba, ni jokatuko nuke kanpun izan da. Egurrotza entzuna, ez da? Ah, Ni no pentsatut egurra ni entzuna neutza da. kanpun izan da, baina, bueno. Epailek ikusiko, ja. Errazta, hori bai. Ongue bai, Javierre. Hori bai.
Agarra, Sakia. Agarra, Saki. Jo. Azeuki bai ikuste baukezu. Horrek hori. A ver. Agarra aukera ita batena. Eta, ene! Eskune moto. Esku ipini dago, Deskerrak esku ipini dagoena. Ez, aldonealetan emotza. Ni pentsa dut eskune, Horrek... Ala, nire mondau. Horre pelotazuk mine moten da. Ja, bueno, muskulun emonezkero, gitxi baina, zurrin emon dagune... Ostra. Sí, bai? Edo beste kamari aukiotu ipin A ver. itxean. A ver. Eta Falta. Ekin falta. Opa, ekin labur. Momentu txarra, Beti izaten duna, A ver. Hostia. Ostras. Ai! Hora jonda? Nik ez dut falta izan dago. Zango neuke. Pelotik kanporu zein dago. Neure Ah, ustez be... Bai. Go! Zelan elidaneki... Go! Javier Barrido, moztu! Eta horrek ez dago beltari, Edarra tantua! Nahiko inauetik, horra pelota Bai. gaitzen, ostras! Se Heldu justo, eta eron. bai, se justo epailu bertan ondata, Bai. Esan errezaia pelotare eltzia, eta epailu horronda. Ama baina... Da petzau. Falta izen bazan, Bai, 13 eta 11. amaika, Baina- bai. Joder, Nire osaba batek ezatea mon, asko balixo, ameteko alkati, eraritxu. Heldu. Javier, heldu. Atzera. Bero, nor, ja pasaino dau. Eta Opa. Peru bezin sartu. Peru zutan. Dios, amorrua, Zutan bai. Hene margineko guztatek zaudena, Josanek. Me encanta. Entzuten zauzen, markina arroba asko bak izo jakin oso zein etxen abien. Hemen dabil, baina. Bai, Bai. Me encanta. Aide. Oso ona, Perfecto. oso. Txalotzekoa. Tanto txalogarria. Bena Andrea hemen da, baina bera ez dut ikusten. Ez da izein, ama. Ez da itela norda. Txaburu. Zein, txaur. Txaburu ez da izun ordan. Bai, bai. Ez duen. Bueno. Zera, Tomasina jordik? Bai, Tomas Boiogana? bai, etorri da. Hauna. Gero, karo, lobi oso bat. Bai. Claro. Ai. Errez. Pero... Edo ingo da. Ez. Jesus, ze baina. Kortada. Hor goitxi bera, jo. Eta- Tanto, Ekik, kortada oso txarra, Kortada oso txarra, entrega baina kortadan. Bai. Ba, baina... Eta... Javier Rivera pegota dene bi pareta. Bai, Kaskarra. Kaskarra, bai. Erdi, entrega bitza. Bai. Da gero, bai, txapain, Bitxu, bai. Javierren azkenengo zaki, ondo bidean. Pasa. Pasa, hasta izen azkenengo, Frontoen gente txuda, Bai. Politxo. Dori hueliona ora kanpunda, realizien presentazio hori. Estelana... Ona, zate ona. Bereu.
Arriba, bai. Rebote erra, eta Go. matxinalia ondea. Ze. Ez dut urten, ez? Nik ez dut ikusi. Zaparra di, bai. Zaparra di, baina urten, ez? Ez, zenek. Go! Zeinek esan dugu, nik ez dut. Enaz konturatu. Oso- Bezu kaltzaen hasi dira, za. Ah, bai. Bai. Nik ez dut urte otzanik. Eta, ufa, ostras. Kanpora. Eta kanpora. Kanpora. Amalaben markagailuen eta bitxu. Naun zer? Gipuzkoarra. Bai, partidu irabazteko edo desenpatera. Hogeta bi urte zazpikuen finala ikusten gauzela gogorazten dutzuet. Aquí puede cambiar mucho, Gipuzkoarrak tanto itxen badabe txapela. Eta bestela, desenpatera. Aire. Gerra! Zelako tantue, Tanto politzein da ben. bai, benetan den. Zeta Ederto. Bizkaitxarrentzat eta hirugarren setera joa. Bai. Eta bueno, nino gaitxik ondo. Funtzio ilusien dago martxan, Funtzio ilusien dago Bai, martxan. gero beste partido gatzako. Ba. Eta, bueno, ikusi gau. Txapelketakua bat, eta gero amistosu, ez da? Bai. Jokin arroek eta. Bueno, amistosu nigule gaur deskanso hartuko, ez da. Ja, listo. Realiza ikusten jo gara. Realize guztaz, etxera lota. Etxa lota. Etxara. Bueno, hortzi, hau maitxu urduko behatzi txapai. Seiku totain. Txapia. Txapie. Sakerako txapia. Urdin. Hirugarren zetin beti bota bida txapie ez da. Horixe ez dakit. Seguk ikusi gu partidutan tantori geixekin da benak atara. Bai. Baina hau ez da kasuan zan ez, hemen txapi botaena. Bueno. Hemen, Bueno, ba, betxo, lehen Badatoz. azkenen ez dakio kanpora barrure zerri zen da, baina Bizkaitxarren aldeko izango zen txartzaten Bai. mutzen be, eta Bai. zeta Bizkaitxarren alde jauzi da. eta... Oin, ekizakera, Partido estuak, Eia, honei Bai, bai, gara bai. zetina berz, ba, goizien, oin ikusten zaudezenok, grabote aukezu, horre teko, Go, grabote aukezu, horre YouTubeen topau, aurra ba. apa, ekizezin, Gramni 2026, ez dakit zelan ikin, bai, bikoteak edo, topau YouTubeen. Hementxe kanale bertan daukezue, Jaiala Izesta kanalin daukezue. Eta, bai, partido politxei lehengu erretz irazia elurre eta alisek, baina gero beste partido bisek borrokatuk eta politxek izen die. Bueno, erikak eta araik be bastante errez, ez da? Ez pentsau, lehengo zetin ez du ibili di, Ez du ibili di. Puta madre, no sartu den pelotida. Aide. Hor ba. Hor ba, ekin bigarren dute. Venga, eki, animo. Bai, esaten noa zena. Partidu ez du hasi di, galtzen jundia marta sortzi eta zei, ama sortzi, Nik justo bigarren ikusiot eta 15 da behatzi do. Bai, bigarren zetin ja... Ahí ba, Bitorra, ederra. Ederra, mucho, bai. Zelako pelota zuzoa ben,
Zelako egaldi jartu da ben. Pelotik. Na, Peru... Kero zen, garezti dugu. Hoxe. Merke doa. Kombustibli. Baina, edarra motze. Ia, hemen ekizakera. Ez dauken du. Marruen ez da lagozo, atzera. Peru. Bate Peru, izkina ez ezin horre pelota. Ez que pelota bajotxu da, eta hau. Hau peloti bajotxu dago. Eta Eskumiaz ez, hau matxinen bestakatzu bat. Eskumiaz leku ez Bueno, akatza. Akatza nik erretz esatut, neuke sartuko perritxuteko otzari eskulotute be, baina hombre, esan du jau. Mucho. Estortzak kendu, eta matxina llega. Periko. Aire. Javier Bilondo. Junda baina. Heldu ez. Aire. Opa, Javize. Peloti zelako behien sartzen da baina. Hemen ikusi da. Bai, eske peloti oso behien sartzen da. Aber ikusten bada. Betxunen sartzen da, oso atzin. Claro, ez da bit. Oso atzien. Oba. Bizkaiko bikotie... Lauta bat, Abantaltxu hartzen dauz. Bueno, oinde, Arriba. goiko zagera, bosgarrena. Gora. Oingo bat hande, eta bost. Bizek, Bizkaiko bi jokalarisek, Martina Xemengo zesta eskolako du. Kabetxinda jokatzen gaina, egun izen. Igule hautatzailik hor, bolta baten motzen, buruei ez da. Martina Xemenen izen da. Ba, ez di, ba. Bueno, gestionako, ba. Eta, oso ondo, txekutsiko dugu. Eta... Ekin Bipare eta Javier Elu. Santiamen baten egin dabez, Sei tanto. Bai, esaten nola zena, nesketan be... Nesketan, berritxu harrapiroa zidabe, bai. Bizkai xe ordezkatuz. Bai. Elaia eta Maialenek. Bai. Oso bikote hona itxen da. Sake ona. Eta... Ezin zezan errenditu. Pasetako esatze, da Javierrek... Jode, zazpitxa bat. Ez dutze kaso ikein. Moztu eta Bai. ekik ezin peloti ezin errenditu. Hori da. Ez ezin zazpitxa bat. Bai. Baina, lehen be ikusi hau zelago guelti ondan. Hemen ezin da lukartu. Ez, lehen bebitu ikusi duen, Lukartuko ez da naperu, hori fijo. Hori seguru ez ez. Beixo, esan dugune. Mucho Javier. Sí, pasar. Ene! Eta hain ba. Onduen, Beixo. Beru aliago da, motorramo, jonda. Gero ekik aukere eskuen euki dau. Baina, ikusi zunez Javier be, kanpora bideen etorri da. Claro. Ez euken asko arriska biharrek. Ez. Baina, ez da jakitxe. Baina. Egunek egoten di, da, horrek ekin normalen beti tanto izen, ja. Baina, egun dana besti bardinek, eta bizkaitxarrak sortzitxe bat eurratu di. Sortzitxe bat, zelako amantaili lotu. Nok esango ban, Bai, saso baten. Zer dan tanto bat, Sorion? Bai. Lehenengo zeta
Pasa. Gipuzkoak irabazi dau, eta gero 14. Bai, da lehenengo Datan- 15 irazi hau Bai. Gipuzkoak. Zelan dizen gauzak, 14 eta 15 galdu, Bai. eta... Ze balizio bentanto batek, Bai. Betxo, txapeletik han egon di, Bai, gaina bai. irazten jondi, 14 eta 13 jondi Ez irazten, da izan, bai. Bai, Gipuzkoak. Baina... Tanto batera dana. Eta... Hori bai. Onduen bai... Ba, pentsan bat, txapara jondi dela, Ba, Baina- milimetrotasun da. Milimetro bat bero eta txapia. Ba, ekiko ingoen, tanto zoragarri. Bai, edarra bai. Ai, enauen haitzen da, tanto grabetan. Ai... Aur, ba. Egin dozu, ba. Bueno, baranda. Hirugarren partidu izan behar da, Partidez, grabeti erretza, baina botoia emon bia eta... Baina, bueno, Hene, ondo. Amatxe. Pelota baju hau, ba. Benetan, be. Bai. Jo! Amba. Oh, txapa. Zela jo hau. Bai, Horra harri dezein da, horra. Larri arrisko da. Bai. Euren pelotiaz, ba. Igule, segun horren ez da. Bai. Baina, bueno, hor momentun, ze base dan burutik, ba... Azkan tantu ba. Azken Edo, sakia. azkan sakiz, seguramente. Ba, bai, azkan sakiz. Azkena, motxa, Lehenengo kubo itxi bera botaten nabena. Lehenengo kuba. Bigarra, entzutzu, ba? Ba, entzun hau. Ondo, ikin dugu Javierrek. Ondo matxin. Oja, aire esatze Javierrek, baina urko dutzen. Bai, asko urtengo ban. Bai, no, sorprendidu, zelan sartu da norra. Ba, baina Javierrek esatze. Sartu esatzu? Bai, aire esatze. Ba, horre pelotik urtengoa sortzira arte. Aire, baina ez, boge, Javierrek. Bueno, ez dut. Joder, Javierrek ondo rebotetu no, joder. Bai, baina Javierrek berak ez auto sartzeko. Sartzeko, ez. Horkasun esaten da, los dos. Bueno, nik esango nebana. Bishop. Si puedes entrar, bestelan, estoy. Go. Comando. Ostras, ja behiz apurtan, Joingo ezin... Hemen bezetorri da, lehenko partioko bueltia da, Zorion. Hau gatxago izan da, Gatzi txapi. Hau, atxeden eskatu dugu hori, Santiago Labek. Eskantzu eskatu da, bezta? Bai. Me imagino gorrizak. Eskatu da, bela. Bizkaitxarrak. Gorrizak, gorrizak. Horretxi, ba, esan dugu lehen be, ba, Bizkaitxarrak. nik ixe da gerriko ez da zela bat, Claro. niki gorrizaz da bizkaitxarra joatzen, baina gerriko urdinaz. Hau, beste bat pasabakon, bai, akorteza, gule serie zen hori zen. Bai. Bai, kamisetak alrebes edo, bai, eta... Da gaur ez da, ba... Ekitxo nezan, maure, empatxutxo, empatxu. Ba, zozi izango da. Ba, Partido edarraga ikusten. Edarra. Bai, nire posposina. Da gustora ganera. Bai. Ba, Javier, betxo, zestia apurtu da, zesta barrixaz bezelan daun moldatzen, Bai. Erabilitzekoaz. Baina, emoten dago, salida bardine edo, antzerako daukela. Eta matxin helduko da, bai helduko da. Ia, pero... eta Peru, que sin errendito. Ezin. Bosgarrena. Hau, azkenengo tanto No, itxi. matxineko rainkak ata dituz, Azkenengo tanto itxi, zemat. Beti izan kostaten dan, Oh. Bestelan galdetu, alain itizeiri. Betxu. Zema kostaten dan tanto bat etxia. Txapela ja poltzikun ikustosuni. Hor dago beste bat.
Ia urtean den, eki, Aide. oso ondo, Javierrek eskuzkure, moztu, eta txapela Bizkaitarrentzat. Ba bai, lortu da amaitzia. Partido oso bat ikusitxe gero, Edarto, Bai, bai. bai. Ni neuke gustora gatu nazo inguen. Oinguen be. Partio politxa. Hemen, Peru aspaldixen. Hau Montrikoarra. Zin hau. Zeran da, ondo jugatzen du. Bai, ez da izten ordan. Uste lehenko zikustu honik, gamutila ba? Bai, eta hau Hori, Aitor. Gaitor. Honek, nik Hondarribian be honek jokatu ben. Hondarribiko finala jokatu ben honek gaina. Bai. Seniorretan, bai, eta galdu ben oso ozta, Bai, Bai. Ba, ez da inortzut izen ba? Ia, izenak, Betxo, handeu bezu. Osea, Zuaitz da Andonegi Aitor daukela beste. Andonegi. Hau Markinen bizi da. Hau. Bai, Hauz. Kasko urdinaz da, sekul ez dut ikusinik hori mutil hori. Da aurreku, ez? ikusiko zu, ondo jokatzen da, Oso seguru di, Bai. oso seguru. Bai, Bai, hau Andonegi batez be. Oso, pelotari kuriosu da. Bueno, oine atzentxu bat emongo zu. Bai, hori da. Entzuli be. Hantxe gatoz, hirugarren partidua Bai, eta... osatzeko. Bai. Hala ba, musika pixkata zipiniko txo.
Bueno, hemen barri dobe. Eta bueno, Ramniko azkenengo partidaz hasiko ga. Hirurek Bizkaiek Gipuzkoan kontra, eta oin arte bixe gauzi Bizkaitzarren alde. Eta bueno, oin daukau partidue, Zuaitzetan donegi, Zelaia eta Danelen kontra. Honek Zuaitzetan donegi, ez dutxu sarritzen ikusi. Nik Hondarribin eta... Neupe ez dut ez nauzea usten, ez dut ez ikusi sekula. Hondarribin da Mutrikuko txapelketan ikusi txeugaz. Eta bai, pelotari seguru. Arrazuko azkeneko finalari hasiera emango dugu. Horretarako prestuko guz, kantzan, Garriko Gorriagaz, Gipuzkoatik, Zuaitz eta Donegi.
Eta hariko ginez, Bizkaia ordezkatuz, Elaia eta Dane. Epailean eta Aitzur. Bueno, txalo. Bai, lehen esan duzuna, asko ikusi txagu ez dizela, nik ez dut ez zautzen honek, sekula ez dut ez. Sakia gure. Ikusi hau bikotiz jokatzen, horregaitzi, pronostiko bat ez zinjotuten jamen zorion. Ba, nik Zelaia eta Daneren alde, ingo neuke. A ber, beroketan da ikustu zut, igual algo intuizio bat bai aldo zuin, baina, oie, ez dut ikusi jokuan, zelan jokatzen da ben. Jokun daukaz ikusi txepixek eta alkarreaz gaina, eta Bai, haue andonegi oso seguru da, eta zuek defenditzen da. bai, Baina, claro, markina baten Zelaia eta Danel bat zerateko, Zelaia eta Danel dago ez da... Bai. Bo, Danel baitxe dute, Danel. Gaur bere aman urte betetzi da, Alicia Goioganan urte betetzi da. Orduan zorixonak, bai, hoixen, aitzaz. Baitzu, bai, aitzaz da, bai. Opa! Aitzaz dago, bai, Tomasen albun, bai. Alkarrei bosteku emon. Eta, bueno, Danelek esan dago, pelota bizitzeta da bela... Bueno, hemen Gipuzkoarrek. alrebez dago, hori, kolorik, Bai. Hemen be... Bueno, lehen lez esan hau, Bizkaia Gipuzko. Bizkaia Gipuzkoa. Bai. Da, Martinan emisterra etorriko da. Horre una urriña barik ez da, Ibai. Zein amisterra, zein? Ia, Alejandro. Vale, Alejandro. Edarra, tantu engaena Martin Zelaiak. Goitxik, elegante botatako gaina. Zoragarri. Perfecto. Partiduari hasikeri moteko, nahi beso beto. Bueno. Emon egotzet, ia... Ikusi dutena, ia gordetako. Zorion da, gaur deportiboan be, aironka pazten da. Partido de derbiaz. Bitxo, hemen dagoa, Johan Atain, Liboiz Ibarluzean kontra. Bai, bitxo, Markin Arbi alkarren kontra horbe. Bai, eta bigarrena, Erkiaga Mantzi, Urresti Baske. Hauntxe zazpidetan hasi da, eta gero ete beno moten dabe. 10 da loretan, osake bitxu. Partido txu ikusteko gero. Da, bizarre mano-manoko finala berritxun. Urresti kontra Ladutx. Ja galdunaz. Zer galdu? Ja galdunaz, zela, hain beste partido, Bai, ongo asti ganera. Bai, ametik etortik. Martin Enesto, eta zuaitze ezin errenditu. Ondo moztu dago, Bai. Ondo moztutako, esan dugu, gure ez dala ibilien mozten azartet, Ez, ni pentsatote oso errespetazkoa zibila jokatzen. Bai. Zautzuten modun, ez nahi harri ez ga. Zorre mutila baki moztuten, baina nik azpitxik ikusten eban. Azpitxik ezina moztu. Aretan adagi, Ba, Jakin alau pelotari segitxidaz. Txenko zen, eta guzti. Arra, motzen. Pues, eskumia zatara, frontizin zelan indaren borut. Eta ez taldo. Bueno. Irute bapes, hasi Bizkaitxarrak aurretik. Bai, potenta zidiz bai. Bai. Hombre, pareja oso gorra da. Billurribari bota. Kanto. Eta, Ondo bota dago eso baitzek,
Bai, baina zuzenin junda Martin bertara, Bai, Martin bertara jonda zuzeni eta Bai. gero da. bai, eskazkenin jokaldi batera izun berbozu hori zen mizu, eraukeratu mizu, barri gura zabalea, bizetara oso gatsa da, bueno, Martin kasu honetan, ba, zuzenin jun norma bizetara. Aurra, Ufa. Bosgarrena, eta bost bueno. eta utz, erretz hasi di, bai, bai, Bizkaitxarrak. eta etxuriako partibaren jungo dela, Sorion. Bai, Susmu hartzotzara, ja ba. Hau partidaren juten ba, ze gero azkena... peloti berotzen anin, Bizkaitzarrak min handizango da. Hauaren juten ba, gero ikusi mila beste partidu, Laugarrena, edo jalarrei. Ez ba, larrei be. Bo, bai, Bai, ez da. bai. Gero... Amerika non da bien ikusi berko bat da ba. Bai, gero partidu politxe egiz izan, Ez da. Zuaitze barrun etxe, baina Daniel, horre gonda. Bueno, bere esan dira, claro, honek bisek, bai Martiz Zelaia, eta bai Daniel bisek Danian denboraldi zein dugu ezela. Ai. Ufa! Oso geldi geratu da natzin, bai. Berandu arranka dau. Berandu arranka dau Andonik. Ez da giz, eskatu den Martinak. Ba, Martinak, tiempo eskatukoan, bai, nok eskatu tiempo ba. Tiempo eskatukoan, Gipuzkoak eskatuko ban. Claro, logikoena da. Bai. Opa. Ni gatu iminaz baina. Gatu iminazela. Zeratu? Azkeneko partidu hori. Amigo Feliz. Bueno, baina bestera, atzo kamaria zetxiko dugu, eta gozatu nahi denak azkeneko partidua gaz. Aur ba. Bai. Nagorriak estrenadiz. Gipuzko estrenada marka gailun. Gero azkeneko partidu jokatzen da, arro da salegi pentsetot. A ver. Ontsi zen. Arbel Koro, Basterra Salegi. Hori, Txanika, ezta? Txanika, bai. Ba. Txanika gaina gogor da behin. Bai. Honeie, Basterrak... Gerri mautzan ez da... Erkiaga. Ez da? Berritxun, bai, buruz burukuen. Bai. Erkiaga kontra jolastuan, eta... Zendu da, markagailuan falta tanto bat. Han. Tomas Laster jauzia kontun, Jokalariak ez di konturatu baina. Ez, baina Tomas Laster Tomasek, bai. Ase no se le escapa ni... Pasa. Final baten gaina, tantoik ez da regaletako. Ez. Holako akatzek ezin da. Tantu gamen karu doztxo. Txapela da eskarui bai, txapelak. Bai, ez da. Txapelak. Txapela buruan, dibili munduan. Txapela bat egoten da nahi da benak asko. Ahí va. Eta, Zelako jaisen jaben horre pelotia. Peloti jaia hondi zen da. Ez normal hori botia, Eta 8garrena. Bai. Bizkaitxarren alde.
Bat eta 8, Eta 8, eta bai, esan dozunek itxura gana dukez. etxurako partidaren jungala, bai. Martin da, Daniele irabazteko, Bai, claro. Jokatu nida, Pasa barriro. Ba, ze honek, azkenin... Ez da lagun be, profesionala di. Claro. Daniatik etorriak. Bai. Oindala, ontzu, baina, ontzu. Ja, hilabete pare bat, ja. Hora, etorri zein, martxuan bixen edolako maten etorreko zein. Bai. Ba, hilebi, denpori egunetzen da. Bai. Eta beste utz bat. Bueno, utz ez da izan erretza sartzeko, Baina, beratzigarrena... Ba bai, etxuri hauko, que esto va a ser un... Bizkai sartzako, que va a ser un paseito. Baina, bai, esaten dugun ez da... beste partidu batzuk ikusten gau zenein esaten dugu, apur bat, kompetidu guztu, baina gero... Claro, baina... Norberan... Atrapa Martinek, eta, bueno, diparo eta arrebesa doka. Baina ez da bukia huekorik. Baina, todo vale. Bai. Eta 10garrena bai. Gero norberan urraku da nina hori partidu batzen da bena. Eta final bagaina errezkuti naixa. Hombre, agur ba. Zetako tentzinoik ez da? Errezkuti naixa. Zetako tentzinoik ba. Ja, Martin Zelaian zakien. Pasa. Luze. Bueno, kontutan eukitxe estola pasarik, Oinatzu, oinatzu torria. Antxo liberako ban. Garro estilo baina... Dios. Ondiraz, Ezia. Preocupatu ondiz, partiduna, Zelan irazioen ikusitxe gaina. Bai. Partido guztuarik, Bai. Ai. Mucho Daniel. Daniel sartzaile da horre pelotak. Bai. Da hori, buskala venir. Eta jauzin da peloti, tantu, Bizkaitxarrentzat. 11 bat. Markagailuen. Oso eroso, Bai. Bizkaitxarrak. Gero Eurepe akatzik egin bari dabiz. Ez, Eurepe akizeunen joku zein izan da. Horrek... Ez dauke, arriskurik hartu diarrik. Marki izango da, Ez daite... Sarritzen pasego, baina... Bizkaitxek irabazten badau, zei finalan, Bizkaitxek, mitxu? Danak. Hiru, lau, bost lurralde jokatu. Bost. Apa. Kontuz. Ostia. Eta Sorion, zure kamaria, doblata egatu da. Bai. Bueno, gero deskantzun ikinik hau. Kabli urteze, barena, gero deskantzun ikinik hau. Esan dut. Ez, bai, baina gero doblo binda. Itxi. Sorion esautzu zure kabli lazer bolengo da bela, kamarik. Olako ga. Hortxe beratxoa, sartuzu. Ipini, horizontali bitxe mozu. Hortxe. Erdirutza apur bat. Hortxe. Barenda. Zozein hau. Bai. Bueno, hortxe iztripuk jau. Gure, zelan gehatu da, probi inberkozu, Gure robotak, bizi duen. Dios, izan ez jau, Kabli gurtetze barri da. Ez da konetetan. Ez. Ez.
Hor da. Gero atzeden ino. Atzeden ino zute. Edarra eskumak azua. Eta, nore egin Hostias, Tantu, Pelota. Bizkaitxarren zat. Ez da izutxo, no? Kable sartu hori, no? Anaurrin ez da, ara ez dikuten inozu, pelotarixek. Ja, Baina, handik honek beste objektiboa dauka. Da zuaitzek txapakera. bueno, lehenengoz eta isa fulmina da, Bai, amairute bi. Bai, partidua Bai, harin duien. ari noia bai. Eta, zuzaten horaz? Bai. Honek beste objektiboa dauke, urmatzero bai pini bida. Derrigor, anaurrin, bestelan ez da bartzen. Amigo, ja. Hori dagoetu, baina, bueno, beste bisegin kontutua. Baina esku pelotako partidu botaten, akortenaz. Pika ibete. Kapora. Pika ibete. Barru. Bai, barru izan da. Argi. Akortenaz, Mikel Goñin partidu bat botaten, areke jata, nahi jata, bimba emotzenek jata. Are danak ero basan ahoroti, iruko beharra zen, Aidatu izan, paseo da. Zuaitza zakia. Pelotai beste baldatu, ez da? Ez. Eta kanpora. Gaur ez dugu egune, Ez. Nik ikusi aukase jokatzen eta geisha dira. Bai. Habitu. Ondarri behin oso partiduna jokatuen, Mutrikun be bai. Ondarri igual euren frontoi bizango dat, ez da? Ez, Mutrikorra di. Mutriko horra tiraz? Bai, Bai. Nahi besto Mutrikorra dela. Txartu espana di, Ezein kasu barri girik. Aide. Martineldo, bostu eta kanto. Da, erantzunik gabeko portada. Bueno, hori txan hori. On, zure inagetzen, Ia, zuon eskerrekuen egon behitzen, ia berpizten da. Enugunaz, tail. Gure R2 dedos egin motze. Txitsi pixkatan, Como que hori da. Hau kabli, izango kabli edo boto izan. Kabli sartu da ondo. ¿Está bizten? Ja, portuan. Golperik ez da hartu da. Golpe bari zibiko. Keneko bestelana. Este Sani fuera. Que tengo Oye. Bueno. Eso. Vale.
Ja. A ver. Moztu. Tanto. Listo. Se conecta, ¿te sabéis? Bai, bai, bai. Bai. Bueno, apurtu ez da mintzat. Bueno, Ibai, urrengo partidureko gauko kamari bintzat. Apurtu ez da. Aide. Jo. Eharra pelota zua. Jo. Martínez ondo moztu. Eta tanto derra. Bai. Bai, gaben ator konexioa ja. Ai, gero pena daukagu hori. Bueno, ipiniko. Sari banaketarako da ipiniko gero. Ia, honek... Listo, apaina usu. Bai. Ez da ikusten, ba? Mucho. Ai. Oh. Bueno, zozen dago, nire? Mucho. No se la pero tiene una Zelaya. Oh. Eman dio. Jo. Bueno. Zelaien aukeria, moztu, eta ez dauk erantzunik. Eta ez da erantzunik. Ja, da bota itxuz korta batzuk, Zelaia. 3 korta sartu itxuz. Ontsa ez da egitena da? Bueno. Bitxe bat. Bueno, bengo, zeta bintzeko zeitxu bat hartu dugu ezta, zer? Bueno, ontsa zi da ba. Bueno, baina bintzete, pelota horreko bat. Bai, baina hemen be... Epa, kontuz. Ondo. Aur ba, esku-eskun. Bai, esku-eskun... Bien erdira bota dau, ala nagin jotzo Zelaiak. Bien erdira, da, ala, baina... Andoni, con pidori piloti ba. Zaina, enbiotena da, honei... Goitzera, Danerek. Eta bestuz bat. Andonek. Bai. Estizan pelota komplikaua, baina... Ez dauke eguna. Bueno, eguna ez izaten da. Zorion hone petxuriako antzerako parezi. Bai. Ze peloti bizitxu indata... Bizkaitxarrak emin handiz alda ben, unas pelotiaz. Ba, bixe indartzu ere, eta... Kanpora.
kanpora. Bipar eta kanpora jonda, argi eta garbi. Bueno, oin errepikapena, bat ez saria zikusiko duzuz, baina... Bueno, Zeren atziok, eta bitzete... como si estuvieran en el público. Ba, hori da. Daniel eskumiaz, txokatzen, badaki minetzen dagona. Urten asko ganera. Bai, Aixe bai, izela... bai, emotzo, bai. Tantue, Bizkaitxarren Se ha aldea. visto el ruido, Ba. Bai, baina, entzuti ez da nahi ikusi bideo epailik. Ez. Hori da. Ikusi bideo epailik eta... Ze askotan entzun eitzen da, baina entzun dugu guztu balizo. Claro. Pasa, galanta. Jauzi urten. Jale, hori be, urten. Mucho Daniel. Martin Elu... Moztu. Ederra. Ba. Gipuzkoarra lekurik ezin topata, tanto itxeko. Hori da. Ez da beguek hori topaten. Gero... Daniel oso seguru da. Bai. Da Martinepe egune Seguru dukene. da pelotia Martinepe... Hori da. dominadore dabil, baki eskumiaz trasteaten nabilela eta hor dabil. Betxo hori eskumiaz. Eta hori da txapapera. Txapapera. Hemen kalderero mate izan dugu eta Kaldero zeo eritzeko, bunkerron bat. Hori da. Ze... Ja, bueno. Ba, zazpitxe Bizkaitxe aurretik. Martin Zelaya Bizkaitxarra sakera. Eta Daniel. Arrebote luze-luzie, osona. Martinez Eberto eta tanto. Nahi gabeko ormabikoa. Bueno, nahiko izan da eruti eta abitu. Dormabiku gurten, perfecto. Martineke barretzen dago. Olako naita egindakoa. Naita egindakoa. Bera barretzen dago. Bate matek esatu oso zer publikote laune matek edo eta barrearek. Berak esatia egola, ikusin jo barrun dola torma ez jo, eta tia, ez da. No que esan gutuzet. Bai, horre ez da... No diskutiru. Ez da diskusiorik. Osta, ni astu, ni naztiko. Ai, al rebesun da pelotara. Ni naztiko. Astu. Zer? Partida ebe gire da, astu. Zer astu?
Ja, zigarren partidu eta ja... Da, ya se te está haciendo... Bai, egune luze, Baina, bueno. Hoxe, 2008ko Kramniko finaletan ga, eta, bueno, euki ditugu lau final oso ikusgarrisek, neskena bi eta mutilenak beste bi. Eta, bueno, neska gazteenak eta mutilen seniorrena, pa, bueno, apurtxu bat errez aldetik doi ez, Bizkaitxarren alde. Bai. Baina... Jo. Ahí va. Opa! Erra! Pika ibete! Hori boltziotik atara dago, Bai. Bai. Hori naitxa botate kusina. Bai, botatakoa. Bai. Ja. Danok atrapa gaituz. De sorpresa. Santi. Barruan, goxo. Atanto. Barri, ipini bizu? Kamari, ipiniko zu hor, barriro? Da eskun eskero zer? Eskun bat. Pues baina hori segundo baten ebentzen da. Buena. Ordo ya Martín. Jo. Han beste bat. Amba! Ai. Danelek eskatu otzo, Bai, andonei bigarrena, nahitxo Bai. batako eta betxo. Zelaiak euki dago apurtxu bat deskolokata, baina Danelek eskatu inotzo. Da, bitu. Bestela nago konfiguretan bozerba. Bedanaz bestela hon. Hori ingo. Txai, baina, hasi gaia. Hasi gaia nentorrarurin. Ya está, empezamos. Ai. Jo. Ahí, viento. Esta vez que hay de... Atxo da. Txogarretza etxoko isen. Jongo zazeu ibai? Amaika talau. Setin oso eroso, bigarre setin Bizkaitxarrak oso eroso. Bai, lehenengo komodun. Pasa. Erretzen. Jongo zagerozu. Holan. Ai, salta para. Tanto boliche. Oso ondo Aitor. Bai, se la está jugando, Hori hemen txigetzen da. Ipintxo zu objetibu hemen behian. Osa hemen txin. Objetibu sartu zu hemetik. Entre red. Bai. Hori bengo. Nengo. Eutzi zelaiak. Txuli handila. Jo. Nengo zelan. Estamos zuke. Mucho, darra. Ahí estamos. Erantzunik gabeko eskubikazoa. Bai. Danelena.
Da hortxe dago trasteaten, Daniel? Betxo, holan, ibai. Holan txelagotzuk, da, neugunaz barure, da zu bakarrekin bizunea, honetxe emon. Honetxe. Transición. Honetxe paso da xela. Vale? Bai, vale. Bai. Betxo, hau de, Buena, oiga, saki errebotera. mucho Martín. Bueno, martuzu, nahi montatzen nahi. Hau, ona paseen da. Bai. Hau, ona paseen da. Bai. Orduan, hau pinik hau. Hau lago zutolan, da zuka, dora paseen da. Hau ona. Da, hau da ikusten da, Bai. Vale? Martín saki, soitu sartu. Ostera, Daniel. Zuz, Maria. Ufa, eta kanpora. Azpitxik oso goxan. 14garrena. 14 eta Eta, bueno, hemen, arraina salduta dago partidu honetan. bitxo, bizezatak una zela. Bai. Depura darei alkarrazia, Haue... Está sano? The fish is sold. Azkan sakia, pasa espada bintzat. Eta ez da ez. Dun! Erra. Edarra reboti, Kasu bait. Ai. Marrun. Ez, kanpone... kanpon pita dago. Kanpon. Bueno, Bai, zorizena bizkaitxarrei, bale bero bat. bai. Eta ni berta dut, namazi bai. Hoxe, honetxe, hemen, honetxe emon, plaz. Baten da, ja. Bai, nego eze, ona pasauko da. Vale, Emotu zen, bai, horre emotu zen, horrezo. Ni berta, ona etorreko naz, bai. Bueno, oine... Sari banaketia sasiko ga. Hola, Martín. Onda, ya está. Así le dije, ¿de así no? Bai. Zorion. Ja. Bueno, Ibai, oine... Sari banaketak. Horteko Graniko finale amaieri emoteko, sari banaketia ze jarritxuko, ezta? Hori da. Ja, hemen dabiz lanien. Euskal Herriko Federazioko gentie, txapelak eta domina preparatzen dabiz. Hemen, Markina Xemengo Unibertsitatie, fronte edarra. Hemendik makina bat txapeldunek urten dabe, eta urteten jarraitzuko dabe. Gatzen di fronten 3 pertsona, ditxo bai.
baina giro edarra da eta jentia kanporako bidea hartu dugu, askok. Eta oinen gaune da, sari banaketia eskarritxuko dugu. Lehenengo. Juvenilen mailako bikotiek edukiko duguz. Gero 22 urte azpikuek. Eta azkenik, Ako jaialdiek eta sari banaketari hasiera emateko datozen mesedez, Martiniaz egingo zientzia eskolatik tiempo ikunarak, Udaleko kirol zuzugotxea da Mikel Urkia, Bizkaiko Federaziozik Gaitxola Egebetia, eta Euskal Kirol Federaziozik Itxaso Zurujarreta. Txalo da Urkia. Hemen datoz sari xemongo da benak. Federazioko Itxaso Zubizarreta. Eta zeskaputako binakako Epa Iturraran, Martina Xerriko Zesta Eskolako Rafael bat, Mikel Urkia eta Aitzok. Toralain, Txaparro eta Isei Garita. Partido oso ona jokatu dabe, baina ezin izen dabe garaipeni lortu. Hemen, Domini jartzen. Itxaso Zubizarreta. Hemen, argazkixe, toketan argazkixe atara. Eta aurtengo gaztemelako txapeldunak Mauregi eta Oñatz, Bizkaia. Abeatoz, Mauregi eta Oñatz asko sufri dute. Eta partidai bueltan mundotze azkenen momentuen. Nok esango ban. Txapelketa luze baten ondoren, txapel bateaz etxera. Argazkixe, rekordo modu nukitzeko. Txapela ez dugu. Aurtengo azpitxapeldu Eki eta Bereal, Gipuzkoa. Amen. 22 urte zazpikutan azpitxapeldunek. Eki eta Bereau, Eki Matrikuarra eta Bereau Ondarribitarra. Ja, argazkitsue. Eta 2008ko 22 zazpikotan txapeldu Bizkaia, aurrera Javier eta Peru. Hemen datoz Javier eta Peru. Beste partido edarra jokatute. Txapela etxera erungo da. Hemen, Kepa Iturraren da Itxaso eskutik. Baina amaitzeko, bueno. Eta jaialdiko azken partikulan, aurtengo Grami txapelketan gizonezkoen nagusi maila bilakakoa azpitxapeldu Zuaitz eta Andonegi, Gipuzkoa. Zuaitz eta Andonegi gaur ez da dauki euren egune. Ez da dauki euren egunik onena. Ontsa Andonegi berbaitxeko aukeri auki dut, eta esan dozte
Markinako frontoie sekulo ez txako ondo etorri. Eta gaur be, bueno, ez da guki, pikai bete batzuk inditxu, hiru lau tanto politx. Baina, finalin ez da koloriko. Eta oin amaitzeko, txapeldun nauzidan, txapeldun Eta bukatzeko, mailan nagusizo 2026ko bigarren txapelketako txapeldun Bizkaia, Zelaia Ekonazi. Zelaia eta Danel txapeldunek. Gaur oso erretzirazi dabe. Eta, nozik behin nolako partidu dukitxe, ez da txarra izeten. Ja, azkenengo argazkixek, erotan abateratako argazki bat. Talde argazkiaz deportu mailan jaiatirik, eskerrik asko da etortearen eta datorren urtean. Taldeko argazkixe. Eta honekin amaiera emongo zau gaurko emon. Amaiera emongo zau honekin hortengo gran txapeliketiari. Eskerrik asko, hor pantailan bestaldin egon zareten guztixoi. Eta datorren urtien, barri due, hemen egongo garilekon. Berbero bat eta ondo izen. Bueno.